Lehenik eta behin, beti bezala, ongi etorriak, asko eskertzen dizuegu hemen bai aretoan zaudeten hoi eta bai internet bideiz jardunaldia jarraituko duzuen pertsona guztiei. Gaur dakizuen bezala, funtseskoa den gai bati heldu nahi diogu, eta da eskubide eta gizarte zerbitzuei dagokien informazioa nola modu hobean helarazi hiritargoari. Buenos días a todos, os agradecemos mucho vuestra presencia, tanto a las personas que estáis en sala como a las personas que nos estáis siguiendo a través del canal de YouTube. Hoy vamos a abordar a lo largo de la jornada de hoy un tema trascendente que es como... Gaur oso gai garrantzitsua jarratu dugu, hain zuzen nola helarazi gizarte zerbitzuen informazioa eta zer erronka dauden ariketa horretan, eta hasteko lehenik eta behin hementxe dugu Lide Amelia Ibia, berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua. Egunon guztioi eta eskerrakin jarraitu, ez? Topaketa ontara etorri zareten guztioi eta jarraitzen ari zareten guztioi ere bai. Gogoratuko zeate, hemen gauden batzuk maiatzaren 18an beste topaketa baten inguruan topatu ginen. Eta ura esan nahi ez den bakardadei buruzko gaia landu gendun, ez? Eta era praktiko baten ikusten gendun, askotan egiten genitun kongresuak eta horrela oso formatu estatikoak zirela, ez? Eta bihar gendula zerbait dinamikoagoa ikasteko eta gauzak martxan jartzeko. Beraz, topaketa formula honekin aurrera egiteko asmoa daukagu eta bakardadeen inguruan egin gendun bezala, gaur, Arantzak esate zuen moduan, ez? Nola eskubide, gizarte zerbitzutako eskubideak nola helarazi, ez? Eta era praktiko baten jendea jakin dezan, ze eskubide ditun gizarte zerbitzuaren munduan. Beraz, ekitaldi praktikoa izango da, eta bilatzen duguna da esperientzia duten pertsona, erakunde, instituzio gure ganatu eta beraiekin denboratxo hau partekatu eta ikasi, ez? Azken finean gure helburua dalako politika publikoak hobetzea eta asmatzea politika publikoen helburuekin eta ondo bideratzea, ez? Gizartearen ongi izan hori lortzeko. La topaketa de hoy, Gaurko topaketak bi helburu ditu. Lehena, hausnarketa egitea laguntzetarako eskubidea den praktikarako. Horretarako komunikazio estrategiak behar dira, komunikaziorako sarbidea hobetzetik harago doazenak. Erraztu egin behar dugu ezagutza hori, ez delako hain zuzen izan erraza. Eta gure esparruak dituen ezaugarri ondorioz, oso zaila desagutzea batzuetan bakoitzak dituen eskubideak eta baliabideak. Bigarren helburua da, garatzen ari garen tresna bat frogatzea, eta horretarako sailburuak berak ere zenbait zertzelada emango dizkigu. Tresna hori praktikoa izan dadin nahi dugu, aipatzen dituen helburu horiek bete ahal izateko. Modu proaktiboan lortu behar dugu zerbitzuetarako sarbidea izatea, horixe baita, zerbitzuen helburuetako bat, eta informaziorako eskubidea ere gizarte zerbitzuen eskubideen legean sartuta dago. Informazio hori herritar guztientzakoa baita. Informatzetik harago, era afektiboan komunikatu behar da, eta eraginkorrean empatiaz eta era pertsonalizatuan. Eta informazioa irisgarria izan behar da, bere zentzu guztian, eta euskarri askotan gainera. Ez da nahiko informazioa ematea.
saiatu behar da informazio hori pertsonengana heldadin. Pertsonak informazioa eskuratu behar du, ulertu egin behar du eta erabili egin behar du. Integratu egin behar da komunikazio prozesu batean, pertsona baten prozesuetan, eta horretarako behar dituen laguntzetan. Horrek, azken finean, badu guztiak zerikusia, informazioak topatzea eskatzen du hurbiltasuna, eta eskatzen du geldirik egotea momentu batean, eta elkar ezagutzea. Komunikazio ekintza oro nahitakoa da. Eta hartzailearen eta igorlearen ezaugarrien araberakoa da. Edukiak horregatik, horiek, egokitu egin behar dira. Eta online komunikazioa esaterako ezinbestekoa da gaur egun, baina aurrez aurrekoa ere nahita ezkoa da, ezinbestekoa da, funtsezkoa. Askotan elkar topatzen dugu horrelako jardunaldietan, eta tarte bat eman genuen topo egin gabe. Baina horrek garbi uzten du zein garrantzitsua den aurrez aurre ere ikustea. Dena den mundu digitalean ere badago arrakala bat, eta horrek aberastasuna zailtzen du, mundu horren aberastasuna. Aurre juz gurik gabe izan behar dute eskubidea, eta adibidez badirudi adineko jendeak baduela zailtasun handiagoa, baina batzuetan harritzen gaitu zeinen gai diren eramu honetan ere hori ikusi ahal izan dugu, esaterako abian jarri dugun hainbat laguntza bideren bitartez. Askotan pentsa dezakegu ere gazte migratzaileek ere arrakala digitala dutela, baina gaitasun handia dute sare sozialak mugitzeko, aplikazioak eta bar, hori ere frogatuta dago. Eta hainbat ekimenetan ari gara lanean, arlo horretan ere. Y creemos que el aspecto emocional. Alderdi emozionala eta afektiboa ere gakoa da, alor horretan. Sektore publikoaren helburu eta xede bat da eskubide horiek erabilia izatea, eta 2006ko legeak gizartek eskuartzeko entitateen helburutza jotzen ditu ere, eta gizarteko eskuartzen ekintzen artean dago, hain zuzen, pertsonek, familiek, taldeek, eskubide horiek eskuratzea eta erabilia izatea, hain zuzen, zaurgarritasun edo esklusio, babesgabetasun, desgaitasun edo mendekotasun egoeran dauden pertsona, talde eta barrek. Entitateen intereseko ekintzatzat jotzen ditu salatzea, eskuartzea, sektore publikoarekin solaskide izatea, eta beste eragile sozial batzuekin ere bai, esaterako. Komunikazio personalizatua bultzatu nahi dugu. Gizartea eraldatzeko eta ahulduntzeko pertsonalarentzat tresna bat izan behar duelako. Pertsona bakoitzaren proiektuei, haren bizi bide eta bizi ibilbideari eta gizarte zerbitzuen helburu gisa ahalik eta autonomia handienarekin gizarteratzeko behar dituen laguntza bereizgarriei buruzko komunikazioa, autodeterminazio printzipioaren arabera. Eskubideak benetan baliatzeko komunikazio bat, administrazioaren prozedurez haratagoa doana, eta sistema publikoak bakarrik ez dituena comprometitzen. Termino como he comenzado, agradeciendo especialmente... Eskerrak eman nahi ditut, beraz, bai, etorri zareten guztiei barkatu, SISeko antolatzaile guztiei, formaltasun handiz lan egiten dutenei, eta beraz, eskerrak eman nahi ditut, beti bezala egiten duten lanagatik. Zuzendaritzako ere lan egiteagatik eskerrak eman nahi diet, SISekin batera aritu direlako,
Eta garbi dago lortu dugun egitarau hau oso interesgarria da. Horreratu nahiko nizueke, jarraian hitzaldi bat izango dugula berrikuntza hexagonalari buruz. Oso izenburu iradokitzailea du eta uste dut guztiok gaudela zain Raul Olivanek hitzaldi hau eman dezan. Oso itxura ona dauka dudari gabe. Gero 10 aldera, apurtxo bat beranduago agian, mainguru bat izan dugu. Gizarte zerbitzuei eta prestazio buruzko informazio eskubidea, erronkak eta zailtasunak izena duena. Eta administrazioko zenbait kidek hartuko dute hitza, esaterako Zarauzko Udaletik, Matia Institututik, Caritas Bizkaitik eta Gorabidetik. Uste dut mainguru hau oso interesgarria izan daiteke, ikusteko nola egiten duten lan eta nola saiatzen diren informazioa era irisgarrian helarazten. Gero 11:30 aldera atseden txiki bat izango dugu eta ondoren Euskadin gizarte zerbitzuetako eskubidea zabaltzeko proposamena aurkeztuko dugu lanean ari garen hori. Bai sisetik bai sailuruak berak egingo digute aurkezpen horien zuzen. Gero beste mainguru bat izango da, hainbat izlarirekin eta saiatuko dira hitz egiten gai honetaz hain zuzen. Gizarte zerbitzuei buruzko informaziorako sarbidea hobetzeko kanal digitalak eta analogikoak. Horretarako ditugu Raquel Agost, Benikarlo Binaraoseko gizarte zerbitzuen laborategitik, Oriol Janei Kabo dugu, Eusko Hartze Sozialerako apengarapen koordinatzailea eta eSocial Fundaziokoa, eta Itziar Peña ere bai, Eusko Jaurlaritzaren arreta telefoniko eta digitaleko gizarte zerbitzuetako kidea. Horren ostean, beste atseden txiki bat izango dugu, eta hori egin eta gero, beste tarte bat izango dugu proposamenaren inguruko ekarpen bilketa egiteko, eta ikusteko nola jarrai dezakegun aurrera egiten tresna bat garatzeko jendeari erraztuko diona gizarte zerbitzuetako eskubideak eskuratzeko informazioari buruz. Mila esker, Lide. Damos paso entonces a la ponencia de Raúl Olivan. Raúl Olivanen hitzaldiari emango diogu hasiera. Raúl nazioarteko aholkularia da. Sare kolaboratiboak sortzeari buruz aritzen da. Tokian tokikoa eta globala batuz eta berrikuntza hexagonalaren ereduaren sortzailea da eta zuzendaria eta kofundatzailea izan da Laben, Aragoiko entitate honetan lanean aritu da aurten arte zoritxarrez, ezin izango du hemen aurrez aurre egon, New Yorken dagoelako eta ordutegia dela eta ezinezkoa izan zaio, baina konpromiso hartu du bigarren mainguruaren ondoren, ordu biak laurden gutxi aldera, konektatzeko New Yorketik zuzenean, galderei erantzuteko bai aretoko pertsonen, zein online daudenen dozein galderari. Horrelaxe, lehen hitzartzea jarriko dugu. Kaixo lagunok, Raúl Olivan naiz, ez dut demorarik galduko, badakidalako horrelako egitarauetan denbora gutxi izaten dugula, baina formatu digital honen bitartez ari natzaizue, zuzeneko arazoak saiesteko eta ordu tartea ere ekiditeko. Gero ordea, antolakuntzak emandako tartean erantzungo diet galderei, eta hain zuzen antolakuntzari eskerrak eman nahi dizkiet bereziki Eusko Jaurlaritzari. PowerPoint bat prestatu dut, atseginagoa izan dedin, nire aurkezpena, eta hemen nire hitzaldiaren izenburua. Berrikuntza hexagonala erakundeak kontratu sozial berri baten zerbitzura komunikazio afektiboruntz.
era transbertsalean aplikada daiteke hau, gizarte zerbitzuetan, eremu horretan ari bai gara gaur hausnarrean. Lehenik eta behin, hemen Hannah Arendten esaldi bat daukat, dioena, ekintzarik txikiena, ezaugarri mugatuenetan, hazi bat dela, mugarik gabekotasunaren eta aurreikusi ezinarena. Hauek 800 puntu dira, eta honen bitartez irudikatu nahi izan genituen Chicagon 1985 hil ziren pertsonak bero kolpe baten ondorioz hildakoak hain zuzen. Munduko herrialderik boteretsuen eta aberatsenaren hiri garrantzitsuenetako batean gertatutakoa izan zen, ez behar hau. Datuak aztertu zituztenean, 800 pertsona hauen datuak, zenbat gauza harrigarri topatu zituzten. Garbi dago, jende gehiago hiltzela auzorik zaurgarrienetan, pobreenetan, eta hori edozein gizarte langilearentzat edo soziologorentzat ez da harritzekoa, asmatuko zukeen noski, baina topatu zuten bai zerbait bitxia. Hain zuzen, ezaugarri sozioekonomiko oso antzekoak zituzten auzoetan, heriotza kopuru oso ezberdinak egon ziren. 8 aldiz gehiago batzuetan, naiz eta auzoek baldintza ekonomiko bertsuak zituzten. Hori harrigarria izan zitzaien, auzoak oso hurbil zeudelako, eta baldintza ekonomikoak oso antzekoak zirelako. Demagun puntu txuri hau gu garela, zu zarela, eta puntu gorria aldiz gure etorkizuna. Gure buruaz pentsatzen dugunean, eta etorkizuna jartzen dugunean gure aurrean, galdetzen diogu gure buruari etorkizuna hobea edo okerragoa izango den. Gure buruari egiten diogun edo egin beharko genioken bigarren galdera da, eta gizarte zerbitzuetan asko egiten dugu, guk eragina izan dezakegun etorkizun horretan ala ez. Horrek matrizio bat sortzen du gutxi gora bera, eta baikorrak hemen daude eta ezkorrak hemen. Hau da, diotenak ezin dugula eragin etorkizuna eta gainera okerera joango dela. Eta gero pentsatzen dugunaren arabera matrizio horretan non edo non kokatuko ginateke. Hau gero landuko dut, zenbait ideia jorratu nahi ditu dudalako, baina oraingoz alde batera utziko dugu. Uneren batean konturatu ginen, aurrean ditugun erronkak hain direla handiak, non elkarren laguntza behar baitugu. Aspaldi, lehen tribuetan, lehen gizartetan, lehen herrietan, itunak egin behar izan zituzten, adostasuna bilatu, akordioak egin, erronka komunei aurre egiteko. Mamont bat, barbaroen inbasioak, epidemia bat. Aspaldian konturatu ginen, elkarren beharra dugula etorkizunari aurre egiteko hain zuzen. Gaur egun konplexutasunaren Big Bang batean gaude, inoiz ez da mundua hain lotua egon eta hain konplexua izan. Duela 60 urte, Hannah Arendtek esaldi hori idatzi zuenean, ez zuen pentsatu zeinen erronka handia izango genukeen aurrean. Konplexutasunaren tsunamian gaude. Klimaldaketa, egiturazko ezberdinkeria, indarkeria matxista, eta bar. Sekulako erronka konplexuak ditugu aurrean, eta haien ezaugarri nagusiak dira, ez dutela definizio garbirik, elkarri lotuta daudela, elkarren mendekoak direla, ondorio ez ezagunak dituztela, eta beraz, arazo bakoitza berezia dela eta elkarrengandik ezberdinak direla.
Hemengo hau burokrazia, hierarkia, deritzogun erremintak asaga da, langileak, organigramak. Uste dut gutxi gorabehera ulertzen dugula zer esan nahi dugun irudi hau ikustean eskema hau. Nolabait, gizartearen konplexutasunak aurrera egina dela, egitura razionalista, beberiar eta organiko hauek bereizi egin dituzte erabakitzeko gaitasuna eta boterea izan dutenak eta eguneroko realitatea. Ez ala nahi zutelako, baizik eta zenbat eta konplexuago bihurtu sistema, hezkuntza, gizarte zerbitzuak, osasungintza, udalen gobernantza, eta bar. Orduan eta handiagoa, distantzia erabaki behar duenaren eta realitatearen artekoa. Artean markatu. Horrekin bat, gizarteak hainbat forma hartu ditu, konplexutasunaren egitura beberiar horrekin inolako zerikusirik ez duena. Egitura polizentriko, ireki, porotsuak sortu dira, nolabaiteko sarearen ideiaren eztanda dago sare polizentriko bat, berezia. Azken urteotan, nik sareen zientzia aztertu dut, ekosistemen ideiara hurbildu naiz, izan ere, sareek konplexutasuna definitzeko aukera ematen digute, loturak, nukleoak, klusterrak, hubak, horrelako kontzeptuen bitartez. Badaude hackerretika, ekosistemen azterketa eta horrelako beste zenbait metodo eta azken 20 urtetan ni honetan aritu naizenez, hau guztia laburtu nuen eredu bat eginez. Eredu hexagonala deitu nion, berrikuntza hexagonala 6 vektore definitzen dira bertan, pertsonak, ideiak eta taldeak lotzeko, komunikatzeko eta loturak sortzeko 6 modu dira. Bata da irekitzea, kanporantz begiratzea, bi norantzkoko elkarrizketak izatea, sarea handitzea eta bar. Nahastea, hau da elkarrizketa improbableak izatea, inklusiboak, askotarikoak. Normalean elkarrekin hitz egiten ez duten horien artean, esaterako adinen artean, generen artean, kulturen artean, lanbideen artean. Bizkortzea, hau da distantziak laburtzea, ulertzea denbora dela gizantolakunde orok duen baliabiderik garrantzitsuena, eta prozesu errepikakorrak kentzea denbora emateko gauzarik garrantzitsuenari, hau da afektibotasunari, giza harremanari. Hori baita gauzarik behinena. Prototipatzea edo esperimentatzea, hau da etorkizunarekin era intuitiboagoan harremantzea, eta nolabait paradigma errepikakor, experimental, espekulatibo bat sortzea. Ez hainbeste etorkizuna planifikatzea, baizik eta oinarriak ez hartzea etorkizuna errealitate bihur dadin. Gero daukagu kolaboratiboa izatearen ideia hori, adituekin lan egitea, eta horrek gero eta gehiago ekarri du eraldaketa prozesuen protagonista izan nahi dutela erakundeek beraiek. Eta asko erabili dugu gure hitzetan prozesua, baina gutxi aplikatu dugu design thinkingean eta barrean oinarritutako ideia guztia. Baina leku batzuetan jakin izan dute potentziala identifikatzen eta aplikatzen. Eta horrek dakarkigu berrikuntzaren mundua eta diseinu irekiaren ideia hori ere bai. Digitalizazioaren ideia, teknologiarena ere hemen daukagu. Teknologia konektagarritasunaren zerbitzura, teknologia humanista, pertsonak erdigunean dituena eta aukera ematen duena konektagarritasuna biderkatzeko. Ideia hori da gutxi horabera. 6 vektore horiek eman digute aukeran definitzeko zer den berrikuntza soziala esparru publikoan.
espazio batzuk irekitzako, prototipatzeko, digitalizatzeko eta barretarako. Eta gaurkoan, denbora laburra dudanez, adibide batzuk jarri nahi dizkizuet azken urteotan egin ditugunak. Laborategietatik eta zehazki Aragoiko Gobernu Irekiaren laborategitik. Baita aurretik udalen egonean izandako esperientziatzuk eta Espainian eta Latinoamerikan izandako beste batzuk ere. Gizarte zerbitzuen diseinu kolaboratiboa proiektu aurkeztu nahi dizuet lehenik. Konturatu ginen, ezin zitzaiola herritarren partaidetza soilik aplikatu lege bat diseinatzeari, baizik eta gauza txikien diseinuari ere bai. Inemeko diseinu, Inemeko bulego baten diseinuan aplikatu nahi izan genuen, hasi ginen langileekin empatizatzen, bertan lanean ari direnekin, baina herritarrekin ere bai, erabiltzailerekin ere bai. Eta saiatu ginen haiek diseinu prozesuan txertatzen. Eta horrelaxe, lortu genuen diseinu hau garatzea. Jende askori, administrazioarekiko harremana zaila iruditzen zaio. Hori aldatzeko, Lab, Kadirekin batera, proiektu hau martxan jartzen aritu da. Gure lehen ekintza izan da, enplegu bulegoan diseinua aldatzea. Langileekin, erabiltzaileekin eta zerbitzuen diseinuko adituekin aritu gara. Eta esan dugunez, lehenik eta behin, herritarrei eta Inemi entzun genien haien arazoak konpontzeko. Ez dizuet bideo osoa jarriko, uste dut ulertu duzu gutxi bera. Eta proiektu hau duela 5 urte pilotu izan zen, baina orain administrazio eta esparru askotara eraman da. Eta badakit zenbait proiektu egin direla referentzia honi jarra dituz. Adibide honetan ere aldatu dugu komunikatzeko modua eta harremanak egiteko modua. Open Kids izena du. Eta partegitzaren ideia aurrengana eraman genuen. Aurrak eta nerabeak txertatu egin genituen partaidetza prozesuetan, eta gai izan ginen egurrezko jolas bat diseinatzeko, nolabait demokraziaren metafora lantzen duena. Hauek Reinicia lantegiak dira, eta bertan funtzionario publikoekin aritu ginen lanean, eta Legorekin jolasean jarri genituen. Haien zerbitzuak birdiseina zitzaten etorkizunerako. Gobernu fazil, gobernu erraza proiektua ere hemen dago, duela gutxi Italienen sari bat jaso duena. Open Govern Partnership saria, eta Europan saritutako 3 proiektuetako bat izan zen. Buruko desgaitasuna eta buruko gaixotasunak dituzten pertsonak txertatu genituen proiektu honetan, eta ekin batera saiatu ginen administrazio publikoaren hizkera zail eta oztopatzaile hori itzulina izan genuen. Eta hizkera kriptiko hau erabiltzen dugunean ezer ulertzen ez dutela esateko inolako arazorik ez duten hauekin aritu ginen lanean piktogramak, irakurketa erraza, hitz eta paragrafo laburrak erabiltzeko nahian. Eta lortu genuena, jende gehienak kontsumitzen zuen gero. Eta horrek gogorarazi zigun, irisgarritasun unibertsala berrikuntzarako bide oso garrantzitsua dela, eta desgaitasunaren esparrua ere oso interesgarria dela gauzak auziten jartzeko. Beste adibide bat da, Aspazia ezberdin komunikatzeko adibide bat. Honen bitartez, genero ikuspegia, ikuspegi feminista, txertatu nahi izan genuen politika publikoen diseinuan. Eta Aspaziaren lan hildo pedagogiko edo divulgatzaileenetako bat da honako hau. Hainbat voluntario bildu genituen, Wikipediako emakumeen profilak editatzeko, Aragoiko emakumeen profilak, hain zuzen. Emakume hauek Wikipedia erabiltzen ikasi dute, zeina aurrek eta nerabeek lanetarako erabiltzen duten, eta 175 baino gehiago gizonezko referentziak zirela ikusi zuten. Eta esparru askotako
Aragoiko emakumeak txertatzen hasi ziren, esaterako kirolekoak, hezkuntzakoak eta bar. Aragoiko emakumeen profilen 10% baino gehiago guk editatu dugu hain zuzen. La Compañía proiektu honetan adineko pertsonekin egiten dugu lan, eta ardatz nagusitako bat da arrakala digitalarena. Tipikoena izango litzateke ikastarok egitean, han digitala erabiltzen irakasteko, edo bizum erabiltzen irakasteko, baina gu askoz arago heldu gara. Eta talde honen bitartez, hacker zaharren komunitate moduko bat sortu dugu, teknologiak zabaltzeko, edatzeko eta divulgatzeko haien familien artean, lagunen artean eta barren artean. Nolabait, adineko influenceren eskola bat da. Nolabait esateko. Eta nolabait iraultza digitala haien berdinen artean zabaltzen dute pertsona hauek. Horrela egiten du lan gutxi bera laborategi honek. Hexagonoa beste era batean ere aplika dezakegu, gaurko eztabaida honetarako. Eta da, nolako profesionalak behar ditugun gizarte zerbitzuak etorkizunean irudikatzeko. Nik arketipo hexagonalen eredua aplikatzen dut. Eta berrikuntzarako edo zein taldek behar dituen rolak identifikatu ditugu. Rol komunikatiboa dugu, rol filosofa, pentsamendu kritikoa sortzen duena eta pentsamendu transbertsalak esaterako, rol aktibatzailea, distantziak txikitzen dituena, diseinatzailea ere badugu, prototipoen eta diseinuen bitartez etorkizunarekin era intuitiboan harmantzen dena, rol konektatzailea daukan, sare dentsitatea eta girona sortzen duena, komunidade sentimendua, eta rol digitala ere badaukagu. Ezagutzaren bidez ditugun datuak balio publiko bihurtzen duena, eta sareko edozein nodo ia bihurtaraz dezakeena. Hau, gaitasun bigunen eskema bat da, esaterako izkera garbia, pentsamendu kritikoa, entzute aktiboa, analisi gaitasuna, empatia, gatazken konponketa, eta bar. Eta honek gutxiro era, etorkizuneko taldeak definitzen ditu. Hau ez datza administrazioareko teknikari bat, edo psikologo bat, edo dana delakoa kontratatzeaz, baizik eta estresa kudeatzeko gai den jendea lan bat baino gehiago aldi berean egiteko gai dena, eta bar hartzeaz. Hau da, zerbitzu publikoetan egiteke eta gizarte zerbitzuetan ere egiteke daukagun iraultzetako bat. Hau ausazko sare bat da. Eredu matematiko honetan nodoak ausaz lotu dira. Dado bat barkatu sarritan botatzearen emaitza. Honako hau eskalari gabeko sare bat da. Bertan, nodo batzuek lotura asko dituzte eta beste batzuek oso gutxi. Asko dituzte nodo hauek hub izena jasotzen dute. Lehena, sare ausazkoa, gauzen kanpai bat da, azken finean, berdintasunaren irudikapen matematikoa. Bigarrena aldiz, jabena, imanena, beste diagrama hau da, ezberdintasun radikalaren irudikapen matematikoa. Nolako da realitatea? Eskalarik gabeko sareen antza du. Hau ikus daiteke esaterako aireportuen sareetan, hemen ikus daiteke estatu batutakoa, baina horrelaxe banatzen da sare elektrikoa, errepideak eta bar. Sare sozialetan ere ikus daiteke, influencer batzuek kontaktu ugari dituzte eta beste jende batek oso gutxi. Herrialdekako per capita GBP-an ere ikus daiteke, gutxi batzuek baitituzte handiak eta gehienek txikiak. Munduko aberatzenen banaketan ere ikus daiteke, beraz, errealitateko
alderdi askotan ikus daiteke. Nolabait esateko sare sozialetako konektagarritasuna, informazioaren, zentraltasunaren, aukeren, enpleguaren, hezkuntzaren eta kulturaren, diruaren eta boterearen sinonimoa da. Hau nahi nuen azken 3. puntu honekin lotu. Gizarte zerbitzuetako erabiltzaileengan oinarritzen baldin bagara, uler dezakegu sistema guztiaren engranajeak direla. Eta funtsezkoak direla. Badago zerbait ukiezina askotan. Eta gizarte sare hauek askotan definitzen dute pertsona bati ondo dakion edo gaizki. Eta saiatzen gara gure aurrei lagun, bidaia, ezagutza ikasketa gehiago ematen, kapital sozial handiagoa lortzeko, eta gero lan hobean, diru gehiago, eta bar izan dezaten. Chicagora egingo dugu buelta, 1985, bero kolpea eta hildako ugari. Hildako gehiago, auzo batzuetan, beste batzuetan, baino. Hemen gontxegu hau gomendatzen dizuet, zeinan esaten den beste auzo batzuetan baino 8 aldiz heriotza gehiago dauden auzo horien bereizgarria liburutegiak direla. Hori dio. Ez liburutegia bakarrik, gizarte baliabideak. Nolabait esateko sare sozial horiek ondo zauden galdetzen dizun auzokide hori, kide hori, lankide hori. Halako gizarte sareak, topaketak, lotura sozialak, parkeak, horiek dira horrelako datu ilun baten arduradun. Hau da, gizarte azpiegiturak harreman sozialen sare ukiezinaren jabak dira. Guk izan genuen epidemia ere COVID-19 sari naiz. Eta hauek dira, etorkizuneko eta egungo erronka berezi eta konplexu horiek. Munduko pandemiak eta horrelakoak. Hor hemen adibide bat. Kinu txiki bat, kasu honetan txio bat, sekulako zalaparta sortzeko gai da. Tuit hau jarri nuen zergatik ez dugu sare herritar bat sortzen laguntzarako, eta kosorkuntzaren prozesu bizkor baten bitartez sortu genuen Frenan Lakurba sarea. Nolabaiteko Wikipedia bat sortu genuen, 1000 ekimenen baino gehiago biltzen zituena, 300 entitate, enpresa, erakunde eta aktivista baino gehiago bildu ziren. Kodeirekikoa zenez herrialde ugaritan errepikatu zen esperientzia hau, aukera ematen zuen laguntza eskatzeko txintxetak jartzeko mapan, eta nolabait munduko mugimendu bihurtu zen, eta liderrak edo gidaria, ni neu izan nintzen, bulegotik konfinatutan nengoelako. Geldiri arazi kurba edo Frenan Lakurba ekimen honetan 105 proiektu pilotu baino gehiago egon ziren. Hexagonoa zorrotz aplikatzeak ondorio hauek ditu, transbertsala da, irekia da, prototipatua da, kolaboratiboa eta digitala, eta horregatik aukera izan zuen ituna handitzeko eta ekosistema bat 50 egun eskasetan sortzeko. Nola aplikatzen dugu gure antolakundean? Nik urteak, 20 urte, daramatzat berrikuntza sozialeko ekosistemak lantzen.
Eta 2008ko otsailean, pandemiaren aurretik hilabete falta zela bakarrik, hementxe ari ginen hexagonoaren ideia garatzen, zenbait escape roomen bitartez, funtzionarioekin lanean, eta lortu dugun azkena kutxa hau sortza izan da, kutxa beltza. Eta laburtu nuen berrikuntza matematikoki azal ezin daiteken zenbait faktoretan oinarrituta dagoela. Guztiz humanoak diren prozesuetan oinarrituta dagoelako, eta beraz, uki ezina dela. Eta kutxa hau sortu dugu, kutxa hau irekitzeko plazera eta ikuspegi hexagonal eta sistemiko hau aplikatzea lortu alizateko. Udal batean aplika daiteke, gizarte zerbitzuetako sail batean, GKE batean, eta hori da ikuspegi hexagonal sistemiko honen abantailetako bat. Azken 3 minutuak amaitzeko, hona hemen nire ideietako bat. Berdin dit, optimista zaren, ala bazara, aplikatu bizkortzearen ideia. Ezkorra bazara, pentsatzen baduzu ezin duzula eragin eta okrera joango dela, prototipatu, berritu. Uste duzu eragin dezakezula baino txarrera egingo duela, nahasketaren vektorea aplikatu behar da, teknologiarekin jolastu, eragin hau haritu, baina uste duzu ezin duzula eragin, baina bera joango dela, etorkizunera begiratu beharko da, ireki egin beharko da. Hauek dira kuadrantearen berezitasunak. Badago beste teoria bat, landu ezin dezakedana gaur, baina berrikuntza hexagonala itun sozialarekin lotzen dut, guaren eta etorkizunaren ideiak lotzen dituena. Begira, 3 vektore daude, guan eragiten dutenak, komunitatea indartzen dutenak, nortzuk garen gu esaten dugunean. Irekitzearen, nahastearen eta elkarlaguntzaren vektoreak dira. Beste 3 vektore, eta ez da kasualidadea, etorkizunean dabiltza prototipatzea, azkartzea eta digitalizatzea. Eta erdian daukagu hemengo lerro banatzaile hau, diona erakundeak efektiboak, berritzaileak, etorkizuna berritu nahi dutenak sortu behar direla, inoratzen utzi gabe. Eta honi aspalditik nik demokrazia efektiboa deitzen diot. Eta horre egon beharko genuke laborategi eta instituzio belaunaldi berri honek. Hori nahi nuen gaur esan 6 vektoreko sistema eta eredu sintetiko hau. Nolabait punpatze sistema bat sartzen dio hub bat dena, baina aldi berean gizarte kolektibotasuna birbanatzen duena. Eta hau dago eredu berrien atzean, eta horrelako ereduak pentsatu behar ditugu gizarte zerbitzuetatik. Besterik gabe, mila esker, diapositiba hau erabiliko dut, azkenik, eta labetik New Yorkera etorri naiz, etorkizuneko proiektuak kargatzeko eta hemendik aste gutxitara zuekin partekatzeko preste egongo naiz. Mila esker. Bueno, no le agradecemos ahora a Raúl su intervención porque estará duro. Eskerrik asko Raúl, badakigu bera lo egongo dela, baina tira, ideiak eman dizkigu ere hurrengo mailetarako. Eta gero ordubiak laurden gutxien konektatzen denean galdetu ahal izango diogu. Lehenengo mai inguruarekin hasiko gara, eta honetan hitz egingo dugu erronkei buruz, alderdi konplexuei buruz eta irtenbide posiblei buruz, eskubideak benetan baliatu ahal izateko. Eta horretarako gonbidatzen ditut Oholtzara, Amaia, Maidere, Inigo eta Txema, igo zaitezte, mesedez, eta Jaime García de Fundaziotik izango da moderatzailea.
Egunon guztioi, buenos días a todos y a todas. Egunon guztioi, Tenemos aquí a 4... gurekin ditugu 4 profesional eta sailburu ordeari entzun ondoren eta Raul Oliban aholkulariari entzun ondoren, orain hitz egingo dugu informazio eskubidea baliatzeaz, beti gizarte zerbitzuekin eta prestazioekin lotuta. Eta saiatuko gara, zailtasun horiek identifikatzen, erronkak identifikatzen, sistema gisa eta hainbat eragile gaudenez, aurkitu ditzakegulako horrelakoak bidean. Aurkeztu egingo ditut maikideak, Inigo Kortazar, Estibaliz, gizarte langilea da, eta gizarte zerbitzuen arduradunak Caritas Bizkaian, Amaia Leunda Gerezabala, Zarauzko udalekoa. Arduradun teknikoa, a mi lado a la derecha. Haren ondoan eta nire eskuinan Txema Franco, gorabidetik dator, Bizkaian adimen ezgaitasuna duten elkartea da, eta azkenik Maider Azurmendi Ormazabal Matia institututik dator. Ongetorri guztioi, eta eskerrik asko hemen egoteagatik, eskerrik asko topaketa honetan parte hartzeko gonbidapena onartzagatik eta galdera bat dut. Eta galdera laboi zuzenduta dago. Pixka bat gaiari heltzeko. Zuen iritziz, zer mailatan ezagutzen dute herritarrek, zer gizarte eta zerbitzu eta prestazio dauden eskura. Zer ezagutza maila dagoela deritzozue? Zer mailatan ezagutzen dituzte gai horiek herritarrek? Ezkerretik eskuinera gaitezke, Inigo? Nahi baduzu, zuzeu zaitezke. Pixka bat, testu ingurua emate aldera, Caritas Bizkaiatik batetik egiturari dagokionez arretaz dago zentralizatuta. Bizkaiko lurraldean zehar banatuta dago, eta harrera eta arreta puntuetan biltzen da. Bertan jasotzen dira erabiltzaileen beharrak eta jasotzen ditugu beharrez gain sor daitezkeen arazoak, gora beherak, beti gizarte zerbitzuekin lotuta. Eta bertan ikusten dugu zer nolako informazio falta edo informazio akastun helarazten zaion biztanleriari. Eta guk alde bat ikusten dugu. Batetik biztanle taldeen arabera, badaude pertsonak zirkuitoan egon direnak, gizarte zerbitzuen erabiltzaile izan direnak, hainbat arrazoi direla eta horiek izan dute informaziorako sarbide handiagoa. Eta bestetik badaude inoiz gizarte zerbitzuetara gerturatu ez direnak, horiek ez dute informaziorik. Eta hau begien bistakoa izan zen adibidez pandemia garaitan. Bazeuden inoiz gizarte zerbitzuen beharrik izan ez zuten pertsonak, gure harrera zentroetara iristen zirenak eta nahiko galduta zeudenak. Ez zekiten zer prestazio, zer zerbitzu baliatu zitzaketen, ez zekiten zer baldintza behar ziren zerbitzu horiek baliatu ahal izateko. Eta horralde bat zegoen, jada erabiltzaileak zirenek ikusten genuen ez zutela inolako arazorik moldatzeko alde nabarmen bat ikusi genuen horreta bestalde, landa eremuaren eta hiri handien artean ere desberdintasunak handia dira zerbitzu prestazioi dagokienez, landa eremuko udalerri txikietan irisgarritasuna handiagoa da. Hiri handikoekin alderatzen badugu behintzat, eta egia da ere udalerri oso handietan zerbitzu gehiago egoten direla. Landa eremuetan baino gehiago dena den, ikusi dugula eskubideen zerbitzuen ezagutza maila handiagoa dela,
landa eremuan, hirietan baino. Amaia, euskaraz, gaztelaniaz nahi duzun bezala hitz egin dezakezu. Bueno, ni Zarauzko udaletxeko gizarte zerbitzutan lan egiten dut, Gipuzkoako udalerri bat, eta alde hortatikan, bueno, maiko administrazioan ordezkari bakarra naiz, eta argi utzi nahi detena da, nik ordezkatzen dut, nik ezagutzen detenetik, nire udalerritikan egiten deguna, bai? Iruditzen zaitelako lurralde desberdinetan gizarte zerbitzuen antolaketa ere aldaketak daude, eta orduan ez nuke nahi nik ematen deten iritzia orokortzerik. Orduan nire esperientziatik ezagutza badago gizarte zerbitzuena orokorrean, nik uste ezagutza badagola, gizarte zerbitzuen sistemak 40 urteko ibilbide bat darama, ez gea, beti berriak gina, baina esan dezakegu, heldutasunera ere sistema bezala iristen nahi gehala, gizarte zerbitzuak ezaguna gara guain, zer da gizarte zerbitzuetaz ezagutzen dena, ez? Hori da pixka bat nik azaldu nahiko nukena, ez? Batetikan, norberak izan dezakegun gure esperientzia, ez? Gizarte zerbitzutara juterako orduan, nik uste gutako asko jun garela gizarte zerbitzutara, herritar moduan, eta ez bakea jun, segurasko gure ibilbidean zehar, tokatuko zaigu gizarte zerbitzuekin harremana izatea, eta gu zuzenean ez bagea, gure inguruko familiakide bat, auzotar bat, lagun bat, eta orduan horrek transmititu ahal izan dizaiguna da pixka bat guk izan dezakegun referentzia, ez? Ez badakagu inongo esperientziarik kanpotik jasotakoa, ez? Eta nik hemen kanpotik ze transmititzen da, zer da gizarte zerbitzuen inguruan transmititzen dana, ez? Bai jatorrian, pelikuletan nola ateatzen gea gizarte langileak, ze paperetan, prentsan, ere bai, ze mezu edo ze berri ateatzen dira gizarte zerbitzuen ingurukoak, askotan kutsu sentsazionalistakin, negatiboakin, eta gero, kanpainak egiten dianean ere bai, askotan, nire ikuspuntutik holako supermerkatu eredu baten mesua izaten da, ez? Azkenengo kanpaina ikusten nahi geana, ez? Si tienes un revés, tienes un derecho, edo azaltzen danean prestazio jakin baten zabalkundea, ez? Orduan, kanpoko herritarrak ze jasotzen du, agian arriskutsuan, ere ikuspuntutik arriskutsua izan daiteken supermerkatu eredu hori informazio moduan. Prestazio zehatzetaz hitz egiten badeu, dekretu karteran jasota dauden eskubidea dian prestazio zehatzetaz informazioa egon nik uste badagola. Beste gauza bada, gizarte zerbitzuen sistema ere hain sistema konplexua da, administrazio maila desberdinetan antolatutakoa, baliabide eta aplikatibo desberdinak, oian txiki bada. Oian txiki bada informazio hori, eta oian hortan askotan profesionalak gu geu ere galduta sentitzea, ez? Orduan, herritarra, nola ez, eta herritar hori ere pixka bat oian hortan manejatzea zaila da, ezta? Halare, nire ustez, eta hasieratekan nahi dut idea hau trasladatu, dagoen utzune, edo nik somatzen deten, nire esperientziatik somatu deten utzune handiena da, ez dela iristen benetako gizarte zerbitzuen helburua zein da. Hau da, hitz egiten den mezua da, lehen esan deuna sentsazionalista edo negatiboa edo horrelako asistentzialista inkluso, edo iristen da pixka bat prestazio edo zerbitzu jakin batzun supermerkatuan eredu hori, ez? Baina ez da iristen benetan gizarte lana zertan dan, eta gizarte langileen figura, eta pixka lotzen dut, nahi oso aberatzain zaita aurrenengo ponentzia, egia dare bai terminologia jarraitzeko berriro ikusi berdan horietakoa da,
Baina gauza importanteak esan ditu, hitz egin du komunikazioaren garrantzia, hitz egin du afektibidadea, hitz egin du pertsonalizazioa, eta hori gizarte zerbitzutan, gizarte langileen profesionalakin, herritarrak harreman hori, berak aipatu duen harreman hori sortzerakoan, binkulo hori, ibilbide hortan pertsona horren izan, igual da, ze egoera daukan, baina gizarte zerbitzutara jotzen dunean, sortzen da binkulo horrek eta bere prozesu hortan bidelagun izate hori, eta gero, entidadek ere esango dezu, igual zuek ere jokatzen dezulako papel hori, baina guk ere gizarte langile referenteak jokatzen dugu bidelagun papel hori prozesuetan, askotan naiz eta dekretu karteran jasotako inungo prestaziorik ez tramitatu. Kartera prestaziorik gabe zeuden gizarte langileak, eta, bueno, gizarte langilea zegoen eta zeitezun, arreta komunitarioa. Hasieran zeuden baliabideekin, da landa eremua aipatu duen lankideak, eta landa eremuan askotan ez daude kartera jasotzen dituen ez dakitzen bat prestazio, baina dago herriko, edo medikua, dago, ez dakit, kulturetxe txiki bat, edo dago, ez dakit, olako gauza txikiak, ez? Igual moztu, hori pixkat, hori, landa eremua aipatuz, lehenko hastian landa eremuko lankide gizarte langile batekin beste foro batean, berak aipatzezun, mira, eta indarkeria matxistaren inguruko mai inguru basan, eta berak aipatzezun, mira, ni momentu honetan nago, pentsatzen, aber gaur, identifikatuta daukadan emakume bat, indarkeria matxista egoera bat jasaten nahi dana, beak errekonozitu gabe, isolatuta bizi dana, baserri batean, saiatzen nahi naiz bilabetez, binkulo horren bitartez eta yoga ikastaroan apuntatzen dan. Eta gaur bukatzen da izen ematea, eta nago pendiente yogan apuntatu dan. Hori ez dago dekretu karteran jasota, ez? Baina hori zer da, hori da prestazio dekretu karteran jasota daun anexo bi, ez fitxeago, eta anexo bin dauden bitartekaritza, akompainamentua, lagun egitea, horiek dira, eta hori da gizarte zerbitzuek egiten duguna, nire ustez, edo egin behar duguna. Beste gauza da, eukideun egoeragatik, dauzkagun ratiogatik, eta gero, igual bigarren galderara pasatzen nahi naiz, baina dauzkagun zailtasun horiegatik, zergatik askotan bukatzen deu, beste gauza bat zuk egiten, eta ez hori. Eskerrik asko, Amaia. Txema, ¿cómo ves esta...? Gure kasuan, gorabideen ikusten ari gara, zerbitzuetara sartzeko ezagutza prozesu horretan, zer nolako aurrera pausoak gertatzen ari den, adibidez, gure elkartearen bidez, sareko lana egiten dugu gure erabiltzaileentzat eta haien senideentzat ezagutu behar direlako eskubideak eta ezagutzera emate horretan elkarteok parte hartzen dugu, bertan gaudelako lehen lerroan, baina hor parte hartzen dute ere udaletako zerbitzuek eta bestelako zerbitzu espezializatuek. Nire iritziz, badago ezagutza puntu bat. Oroar, herritarrek badakite, gizarte zerbitzu jakin batzuk egon badaudela. Baina, ikusten duguna zera da. Ezagutze horrek, batzuetan, soilik esan nahi duela, informaziorako sarbidea duzula. Eta bizigaren une honetan informaziorako sarbideak gauza oso edatua da, eta beti da interesgarria informaziora sartu alizatea, baina eskubideak ezagutzari dagokionez eta zehazki gizarte zerbitzui dagokienez, informazioa edukitza beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Eta gai izan beharko ginateke, laguntzeko gehiagizko informazio hori
praktikara nola eraman jakiten, ez da, pixka bat bide hori, zubi lan hori egin beharko litzateke, herritar batek prestazio bat eskatzen duenean informazio eduki dezake, baina jakin behar du gero hori nola aplikatu, ez da. Labur esan da, ezagutza, esango nuke egon badagoela, baina hor lan handia egin behar dela gero informazio hori baliatzeko. Batzuetan informazio gehiegi egon daiteke eta informazio gehiegi edukitzeak zaildu dezake erabaki bat hartzea edo jakitea zer izan daitekeen komenigarriena une jakin batean zuretzat, eta informaziorik ez edukitzeak horrek ere nolabait ahuldu egiten du erabaki bat hartzeko eduki dezakezun gaitasuna. Beraz, tira, horri gero izpide izango dugu, ñabardura hori eransten badiogu, hau da, horri eransten badiogu zer atera gehiagizko informazio horretatik, eta eransten badiogu ulergarria egin beharko litzatekeela, irisgarria izan beharko litzatekeela, zailtasuna dituzten pertsona horientzat, zailtasunak soilik hizkuntzarekin lotutakoak, askotan, askori ulertzen zaigu, ulertzea hitzak, ulertzea orokorrean zer esan nahi diguten, hori ere abia puntu garrantzitsua da ezagutza zarago, gero sakonduko dugu horretan. Maider? Hori, hausnartzen hasita, behatza altxata, aber nondi jotzen du nahizeak, lehenengo datorkitena da urrutikoa, ez? Eta gaina kasu askotan, eta urruti, egon dadila, ez tokatzea, ez? Eta galderari erantzuna emateko matiatik bi puntutan oinarritu naiz. Alde batetik badaukagu zerbitzu bat, Gipuzkoako gizarte osoari zabaltza da ona, Matia orienta deitzen dana, eta da doako informazio eta orientazio zerbitzu bat, nun batipat pertsonak deitzen duten, adineko pertsonekin lotuta, mepkotasun egoeran dauden pertsonei zuzenduta dauden zerbitzu, prestazioen inguruan, eta guk ulertzen dugu baliabide osagarri bat ezela, ez, sare honetan. Eta zerbitzu honetan asko egiten dena da bideratu, askotan gizarte zerbitzuetara, baita ere inguruak eskaintzen dituen baliabideen inguruan informazioa emanez baita ere, ez, bai gertuko zerbitzu horietatik eta komunitateak orokorrean eskaintzen duen horretatik. Eta hemen datuak begiratuta, 2022 eta 2023ko datuak begiratuta, ikusi duguna da euneko deitu edo kontsultatu duten pertsonen euneko 35ak ez zuela inolako ezagutzarik nundik abiatu, bai? Euneko 65ak berriz, gutxi gora bera informazio bat bazuen, zerbitzu konkretu baten inguruan eskatzen zuen informazioa, behar bada eskubide osotik ez zegoen oso gertu, baino zantzu bat zeukan eta nondik atea jo, gizarte zerbitzua diala, sarrerako atea, guztirako eta bai? Baino portzentai horretan gabiltza, bai? 2022an 2100 kontsulta izan zian zerbitzu honetan, Gipuzkoa mailan, eta 2023an abuztuko datua kontutan izan da 1356 kontsultza daramatzagu zerbitzu honetan. Eta beste, zantzua datorkit, baita ere Gipuzkoako herri desberdinetan, bidelagun izaten ari gean, horren entzunak gean, zaintza ekosistema, tokiko zaintza ekosistema horien bidelagun izate horretan. Eta datorkidana hori da, pixka bat tokatzen danean, baia ezagutzen dugu eta gertu gaude, baina tokatzen zaigun arte
ez? Nola pixka bat urruneko sentsazio hori badagoen. Hasteko. Bueno, poniéndonos ya en clave de acción. Bueno, eta orain ekintzari helduz, bai? Ariketa bat eginez, pixka bat ekintzara bideratuz. Demagun baditugula, gure erakundeetatik, gizarte zerbitzuetatik eta barretatik badugula norekin lan egin. Behin maila horretara iristen garenean zer zailtasun izan ditzakegu ezagutza behar adinakoa eta egokia izan dadin lortzeko. Lan horretan, ekintza horretan, zer zailtasun izaten ditugu. Caritas, principalmente... Gu Caritasetik ikusten dugun zailtasun nagusia da, pertsonek zerbitzuetara sartzeko izan ditzaketen zailtasun horietan, lagungarri izan daitekela laguntza eskaintza ibilbideetan eta akonpainamendu bat egitea. Ikusteko pertsona hori zer puntutan dagoen eta zer izan daiteken mesedegarriena berarentzat. Eta baita ere, pertsona horri harrera egiten diogunean, hasierako diagnostiko hori egiten diogunean, iruditzen zait eskatzen duena zarago joan beharko ginatekeela. Erantzun hori oso azkarra izan daiteke, ez? Begira zure egoeran, itxaron beharko duzu ez dakizen bat denbora, erroldan ez dakizen bat urte dituzun arte, baina hor harago joan beharko ginateke, ez da, begira hau eskatu idazu, eta oraindik pixka bat itxaron behar duzu, baina kontatu idazu, zer nolakoa da zure goera, eta horren arabera, ikus dezakegu zer urrats gehiago eman daitezken, badakigu askotan denbora falta izaten dugula hori egiteko, ratio arazoak izaten ditugula, baina gizarte zerbitzuetatik pixka bat hori izan dituzten zailtasunei dagokienez edo hori esaten digute, ez? Begira, joan naiz, esan didate ez dituela baldintza betetzen eta kitxo, ez didate beste zerra saldu. Ez dizute esaten ere ez behitu, leku honetara joan behar zara, horri itzordua eskatu. Horre eskatu dezakezu etxe bizitzarekin lotutako oinarrezko behar horiek asetzeko laguntzaren bat. Eta barrez, iruditzen zait hor, sarbide horretan gehiago lagundu dezakegula. Eta badago beste alderdi bat ere, guretzat kezkagarria dena, eta informazioa helarazteko moduarekin lotutakoa. Bide telematikoetan arretan dia jartzen ari da, eta aurrera pauso bat iruditzen zaigu, askotan, egoera askotan errazten duelako. Eta egia da, batzuetan gure aurre iritziak direla eta pentsatzen dugula talde jakin batzuek ezingo dutela moldatu, dela adinekoekin, dela etorkinekin, guretzat ez da hori kezkagarria, ez aurre iritzien arabera agien moldatuko ziren horiek, baizik eta esklusio bazterketa egoeran dauden pertsonea horiek dira guretzat kezkagarrienak. Kaleetan lo egiten dutenak, egoera benetan zaurgarrietan daudenak, horiek medikura joatea, gizarte zerbitzuetara joatea, lanbidera iristea, horretarako une honetan bide telematikotik eskaintzen diren baliabide asko ez dira iritsiko horiengana, beraz badakigu arrakala bat dagoela. Bazterketa egoera larrian dauden pertsonak eta gainerako bizaleen arteko arrakala hori are handiagoa izan daiteke bide telematikoak erabiltzen badira. Askok ez dutelako inolako sarbiderik internetera, askok ez dutelako inolako tresnarik informatikoki izapide bat egiteko, edo ez dakitelako nola aurkeztu dokumentazioa lanbiden. Eta hor lokutorioak egoten dira, zerbitzu horiek eskaintzen, eta behar izaten dute bertako langileen laguntza, ez? Eta hor zer gertatzen da, adibidez pribatutasunerako inolako eskubiderik ez duzula, datuen pribatutasuna ere ez dela bat ere mantentzen edo babesten, leku publiko batean zaude, ez? Eta azken batean horrek ere kezkatu egiten gaitu.
Eta hori lotua dago pixka bat, lehen esan dugun zerbaitekin. Oroar, herritarrei informazio ematen diegunean gizarte zerbitzuei buruz, ez ezagun ahaztu, zenbait mito aurreiritzi daudela gizarte zerbitzua jasotzen dituzten pertsonekiko. Eta horiek suntsizea ere bada borrokatu beharreko zerbait, xenofobiaren aurka, askok benetako informazio dutenean eta jakiten dutenean, benetan nola funtzionatzen duten gizarte zerbitzuek, zer baldintza dauden, zer prestazio dauden, eta jakiten dutenean guztio dugula horietarako sarbiderako eskubidea, noski, horre bate oso tematuta baldin badago bere jarreran, ez dago ezer egiteri, baina oroar jendeak informazio hori jasotzen duenen, pixka bat baretu egiten dira bestelako ekimen edo argudio horiek esaten duteren, atzerritarra datoz eta laguntzak ematen zaizkie, informazio emanez sinesmen horiek suntsitu egiten dira. Zailtasun nagusienetako bat da pixka bat lehen esan deten eredu hori desmontatzea. Pertsona datorren ideiakin eta zuk transmititzen zenun ideia hori desmontatzea. Askotan ere eskaera zuzen batekin dator, Karitasea jundaiteken bezala, baina eskaera zuzen hori bere hortan, demagun pertsona badator esanez, bakarri bizi naiz eta botoia nahi dut, botoia oso ezaguna dalako, eta esate dute gaina, botoia. Zuk egin dezakezu botoia telealarma eta hortarako desde logo ez da gizarte langile bat behar, aurreztu dezakegu diru pila bat administrazioan, edo ez, pixka desmontatu behar diozu hori, esplikatu behar diozu gizarte zerbitzuen sistema eta gizarte langilean figura zer dan, askotan ere adibide moduan jartzen deu osasun sistema eta eredua, behaiek oso hurbilekoa ikusten dutelako eozen, famili medikuaren erreferentzia, medikuak proposatzeko ze tratamendu edo ze botika behar duen, edo ze rehabilitazioa behar duen, edo ez, horrena egoera aztertu behar du, froga batzukin berdizkio, analitika batzukin berdizkio, eta gure analitikak eta frogak dia elkarrizketak, da akonpainamendua, da etxeko bisita, eta horrei buelta ematea, demanda zuzen horrei buelta ematea da aurrenengo zailtasuna. Baita ere, lotzen eta aurrenengo galderarekin, hori transmititzen deulako, Orduan, arriskuan ere ustez, hori bai transmititzerako orduan gizarte zerbitzuen prestazio eta katalogoak eta beti, nik bai baino ez, hor pixka bat retizentea naiz, kompra online batea bihurtu joan gaitezke eta ez da hori, bai? Nik tendentziak, interneten begiratzeko, osasun arazo badakatenean, eta zeukiko den, eta gero esatet, ostra, hau ez da interneten dago informazio asko, baina azkenean mediku eta osasun aholkularitza bat behar dugu, hori da, desmontatzea da aurrenengo erronka. Bigarren zailtasuna edo erronka ere da, pixka bat, binkuloa lortzea pertsona horrekin, askotan, prozesuak, normalian, pertsona gizarte zerbitzutara hurbiltzen danean, zailtasun egoera batean dago, bera edo familia arteko bat, espero etzun egoera batean, eta horrek ere eragiten dio, bai emozionalki, bai erabakiak hartzeko orduan, eta nik ados nao Txemak esan dunakin ere, informazio gehiegi askotan ez da egokia, osea, behar dana da pixkat pertsona hori jaso, egoera hori ondo jaso, transmitizutu lasaitasuna, transmititu lasaitasuna, naiz eta denbora askotan ez euki, eta egia da, igual, itxaron gelandak azula, beste 3 pertsona itxo egiten, ez? Zu hor zaudela, erreferente publiko bat zehala, zugana jo dezakela, gauz batzutaz hitz egingo degula, baino zugana berriro etorri daitekela, deituko diozula, pixka bat hori. Hortan denbora bat behar da.
prestazioak azaltzerak orduan eta informazioa ematerak orduan zer da beste zailtasun bat? Dagon prestazio pila, baldintza pila. Gero, herri batek dazka baldintza batzu, besteak, eman komunean baditugu asko, horre ere hobetu da, baina gero letra txikian daude, pila bat gauza. Orduan, klaro, letra txikia askotan profesionalak ere ezagutzea hori, ditugun erraminta pilokin eta Eusko Jaurlaritzak informatze gaitu eta ez dena oso kritika izan, baina lan aitea zaila da administrazio maila desberdinek iturri desberdinetatik azetze gaitunean sarrera gean, atenditzeko sarrera gean profesionalei eta gure funtzio nagusia hori danean, baina ez bakarrik informatzea, porque bestela esango genuen aplikatibo bat, eta sartu hor, edo hemen fitxa, ez? Txemak esan duna, orientatu in behar da, baloratu in behar da, orientazio hortan, denbora eman behar da, eta aztertu in behar dia, lankideak esan du bezala ez, egoerak bere osotasunean, ez? Nik, ez dakit Bizkaiko esperientzia agian hori da, nik ezagutzen detena Gipuzkoan, ez da, guk oso konstiente gea gure egin behar nagusia da egoera era sistemiko batean hori, analizatzea, baloratzea, eta naiz eta eskubide jakin bat ez euki, hori noski esango zaio, bira, ontarako ez da gazu, baldintza hau ez tezu betetzen edo beste hau ez, askotan pertsonak ere demanda zuzen batekin datorrenean zaila da horrei ez erantzutea. Azkenean, baina jo quiero saber, orduan, agian esan behar diazu, bira, 6 hilabeteko errolda bete arte, eta agian pertsona horrekin gelditu da. Baina gure aurreneko helburua da, gurea behintzat, nik ezagutzen duten esperientzietik, esan, pixka bat, sistemara ongietorria eman, erreferentzialtasun hori albada landu elkarrizketa hori, binkul hori lantzen hasi, aurrengo ponentzian aipatu dan bezala, ez? Zergatikan hemen 8 hildako eta hemen bat, ez? Hemen, ez? Gizarte zentroak zeudelako, edo, ni hortaz, horrekin sinisten, pertsona bakarrik ez gea, ez ditugu behar oinarrizko premiak de jan, lo, eta horiek ere bai, noski, baina harremanak behar ditugu, harreman sareak behar ditugu, binkoloak behar ditugu entzunak izan, behar ditugu bizi ditugun prozesuetan euskarriak euki eta gizarte zerbitzutatik hortan saiatzen gea. Aipatu dut, baina iturri desberdinak eukitzea informatzeko oso zaila da hola lanitea, kompetentzien banaketan konplexutasuna, plataforma desberdinak, aplikatibo desberdinak, interoperabilitatearen erronka, naiz eta gauza batzutan hobetu, hor dago gaur egun ere, eta oso zaila da ondo lan egitea, naiz eta ondo lan egin nahi izan. Ados nago, izen aztu zaidarkatu, Inigo, zurekin ere bai, zuek beste zarbide importante bazeazte, jende asko dago ez dakarna informazioa gizarte zerbitzutaz, batzu beldurragatik, besteak ezagutza faltagatik, besteak, Caritas ere historia handiko entidade bada, erreferente badalako, eta agian hobeto sentituko dalako edo, baina nik esan dezaket lankidetza polita eta gauza elkarrekin lankidetza politak egiten ditugula. Orokorrean entidade desberdinekin, Caritas barne eta batez ere bazterkerian bazeazte pilare bat hori ezin daukatu. Berriro orientazioan garrantzia, ezain beste informazioa, baizik eta baliabide guzti horietan orientazioa. Eta gero, ez da aipatu deten edez, baina udalen arreta ratioak beste zailtasun bada, denbora, informatua, binkula, horrek denbora eskatzen du. Prozesuak laguntzeko denbora eskatzen du, etxeko bisitak iteko denbora eskatzen du. Eta gero informazio hori pertsona ezberdinen ezaugarrietara egokitu beharra. Ez daude bi pertsona berdin, ez daude bi egoera berdin. Orduan, hau ez da hain matematikoa de si tiene dependencia es mayor eta le toca esto. Ez da. Eta ez gaitezen hor erori.
Eta gero irisgarritasun unibertsala, bermatu behar deu erronka moduan, bai hizkuntza aldeetik, hizkuntza ere muga bada, azkenian naiz eta sistema konkretu batzuk eduki, dualia edo bat, hizkuntzan mugak, euskera erderakin batzutan muga dazkagu harremanak eratzeko, guk izan ditzazkegun herritar ezberdinen jatorriakin, hizkuntza dibertsitate funtzionala, adina, eta batez ere lehen elkarrizketaren garrantzia nahi eta azpimarratu, ezin da sistema guztiko prestazio eta zerbitzutaz informatu elkarrizketa batean, 20 minutuko elkarrizketa batean, binkulatu, eta, ezin da dana aurrenengo elkarrizketanin, baina niretzat importantiena hor da, pertsona horrek jakitea erreferente publiko bat izan dezakela gizarte zerbitzutan. Eta biharko pasata berriro deitu dezakela. Nire igual tokatuko zaio itxoitea 15 egun, baino. Eta batez ere lehen esan detena, pertsona bat etortzen danean, normalian, bere bizitzan, etapa zail batean, edo familiarteko batei dagokionean, berari dagokionean, eta danok bizitzako etapa zail batean gaudenean, ni bentsat, eta pentsatzen danok, gaude blokeatuta emozionalki, ulertzeke hori dazkagu ere zailtasun gehiago, orduan, derrepente informazio pila bat, eta jartzez dakazu, incluso el estrés profesional, de, una posible situación de, una alta hospitalaria, de una persona que necesita, eta informatu behar diozu, mendekotasunat, ezgaitasunat, laguntza teknikoak, eta bestia, eta. Orduan, blokeo, gaina hori daren berdiozu, eta bea blokeo egoera hortan da. Orduan, askotan, beste estrategia batzuk hartu behar ditugu, importantia trasladatu, hemen gaude, prozesu honetan zurekin gaude, ni izango naiz tal, zure referentea, hau da nire kontaktua, gaur hau ontaz itzen godeu, baina bihar beste hau, pixka bat hor. Chema, ¿con qué dificultades nos encontramos? Nosotros partimos de... Abiapuntua zailtasunik ez da. Que nos llegan... Hain zuzen gugana heltzen direnak, zuzenean datozela nahi duten horren bila. Arazo jakin batekin datoz adimen desgaitasunari lotua, hain zuzen. Eta hori dela eta saiestu egiten ditugu bideratze zailtasun batzuk. Sistemak berak dituena. Zailtasun bat izaten da batzuetan jendean hasi egiten dugula. Badago jendea jaiotzen denetik, hau da, semea edo alaba jaiotzen denetik etortzen dena, eta beste batzuk gizarte zerbitzu jakin batera sartu behar duelako, etortzen da edo bertara jo behar duelako, beto esan da. Baina irisgarritasunaren gaia, informazioaren irisgarritasunaren gaia lantzen dugu ikuspegi kognitiboago batetik. Gai izan behar dugu ulertzeko zer dagoen, zer aukera eta zer baliabide dauden eskuragarri. Eta hor, hobetzeko tarte handia dago, irakurketa errazari dagokionez, hizkera garbiari dagokionez, dokumentazio administratiboa ere erraztu egin beharko litzateke, soildu, eta uste dut oztopo bat dela, uste dut oso esi handia dela. Eta hori hobetzetik onura etorriko zaigu guztiontzat. Batzuetan ez dugu ulertzeko zailtasunak ditugulako, baizik eta formatu eta euskarriak konplexuak direlako eta oztopatzaileak. Ez dago argitzerik azken finean. Uste dut hor badagoela zailtasun handi bat. Beste zailtasun handi bat oso garrantzitsua da de posible solución. Irtenbide posibleen sare handi bat dagoela prestazioak eta gizarte zerbitzuak emateko bide asko daudela, baina horietan
ezinbestekoa norbaitek lagun egitea. Gerriko beltza 7. dana behar duzu ia kokatzeko non zauden eta zer eskaintzen dizuten. Hori zailtasun handia da. Eta hor denbora behar da, dedikazioa behar da, eta norberaren neurrirako laguntza ere behar da. Erakundeen sarea ere oso konplexua da, prestazioak emateko, sisteman eta irtenbideak ematekoan gizarte zerbitzuetan. Eta azkenik, badago beste zailtasun bat, eta ez dakit nola adierazi. Askotan, zailtasun handiak datoz, gauzak nahasten diren lurretan sartzen garenean, inguruabarrak bata bestearen gainean jartzen dira. Esaterako, adimen desgaitasuna eta gaixotasun, buruko gaixotasuna duen pertsona bat. Adibidez, bideratu behar duzun gizarte zerbitzuan hasten da hau ez dagokio gizarte zerbitzuei baizik eta osasun gintzari hau adin txikiko baten ingurukoa da, beraz hezkuntzari dagokio. Horrelako egoerak dira gauzak nahasten dutenako barkatu. Hiruzpalau inguruabar metatzen zaizkio norbaiti, zailtasun gehigarria dakarkio gizarte zerbitzuetara bideratzean. Nik uste zailtasunetan errepikatu egingo ditu dela zenbait gai, baina beste ikuspegi bat eman nahi diot. Badago norantzko bakartasuna ulertzearen kontu bat, eta eraikuntza horretan produktibotasuna ere sustatu beharra dago. Esklusibotasuna ere burura etorri zait. Iruditegian badago horrelako ideia bat, oinarriko gizarte zerbitzuen esklusibotasunarena. Baina zenbateraino lagunduko luke sare artikulatu ekosistemiko batek honetan guztian elkarlanean eta eraikitzailea den modu batean lanean arituko bagina, askoz egokiago eman ahalko litzateke erantzuna. Beste kontua da zein neurritan bizigaren edo nola bizi den harremana konfiantzazkoa da edo erakunde fiskalizatzailetzat jotzen da gizarte zerbitzuen mundu hau. Supermerkatua aipatu duzu eta nik askotan saltzeko makina batekin konpratzen dut. Botoi bat eman eta behar duzun hori ematen duzuna, ez? Aitzitik uste dut denborarekin harreman konfiantzazko bat sortu behar dela, eta era digitalean lagundu egin behar zaio. Beste zailtasun bat urruntasuna da. Izan ere, prozesu konplexuen ondorioz, era formalean organo guztiek ematen duten hori aberastu egin liteke proaktibo izan da, partaidetzazko funtzionatzeko modu baten bitartez. Eta konfiantzatik, era informalean komunikatuz, hurbiltasun afektibotik, engranaje hobea lortu ahalko genuke alderdi formalaren eta alderdi afektiboaren
artean, eta horrek hain zuzen osatzen du pertsonen harremanen sarea. Eta uste dut horrekin lotuta daudela gainera zenbait zailtasun. Eskerrik asko, Maider. Zailtasun askotaz aritu gara, baina begira diezaiogun arkiari, karpenei, hortaz ere aritu nahi baitu gaurko topaketan. Eta saia egitezen berritzaileak izaten, eraldatzaileak. Begira diezaiogun ze erronka edo desafio zehatz ditugun alderdi telematikoarekin, arrakala digitalarekin, dibertsitatearekin, informazioa ematearekin eta lagun egitearekin, gaitasun kognitibo ezberdinekin, eta horrelako erronkei errepara diezaiogun irtenbideak eta proposamenak egiteko. Adibidez, mai hau bera ere aukera ona da, zailtasunak mahai gainean jartzeaz gain, hori irakurketa bat emateko eta irtenbide bat bilatzeko. Horrelako uneak onak dira horretarako hain zuzen ahuldadeak ikusteko eta horretarako gaude gaur lupa hor jartzeko, baina gauza asko bedaitezke ere eta hobetu dira gainera. Gizarte zerbitzuak aplikatu diren urte hauetan guztietan bide honetik jo dugula uste dut, baina garbi dago gauza asko dago oraindik hobetzeko. Kideek dagoeneko aipatu dute, gizarte zerbitzuetarako sarbidea burokratizatzea zailtasun bat da, eta zailtasunak dakarzkie horrek familiei. Ez soilik aurkeztu behar duten dokumentazio guztiagatik, baizik eta gizarte zerbitzuekin duten harremana, esaterako oinarriko gizarte zerbitzuekin dutena, ezberdina da hirugarren sektoreko entitateekin alderatuta. Gure bezalako elkarte batera inguratzen direnean, erabiltzaileek beste jarrera dute gizarte zerbitzuekin alderatzen badugu. Eta horri ere erreparatu behar diogu, zergatia ulertu behar dugu. Izan ere, oinarriko gizarte zerbitzuetan topatzen dituzu profesional onak, harrera ona eta hurbilekoa egiten dutenak, eta beste batzuek ez. Eta gauza bera gertatzen da hirugarren sektoreko entitateetan. Baina, herritarren pertzepzioa ez da hori errazago jotzen dute hirugarren sektoreko entitate batera gizarte zerbitzu publikoetara baino, esaterako oinarrikoetara. Gure ustez, beste irtenbide bat da dokumentazioari lotutakoa honako hau. Azken aldian alderdi telematikoan erreparatzen ari gara eta hori erraztean, baina positiboa izango litzateke halaber familiei errolda ziurtagiriak, oasunekoak eta bar eskatzean, eta jatorrizko herrialdeko dokumentazioa eta bar, zentraltasuna baliatzea alderdi telematikoan, administrazioaren beraren loturak aprobetxatzea eskabidea aurkezten duen pertsonak bueltaka ibili behar izan ez dadin. Jendeari arreta ematen diogunean, askotan terminologia oztopatzailea erabiltzen dugu, harreman hori sortzea zailtzen duen terminologia bat. Denboraz ere aritu gara, Karitasen, azken finean lagun egiteko prozesu horretan, denborari garrantzi handia ematen diogu.
Izan ere, ibilbide horretan garrantzi handia du. Hain zuzen, Caritasen barnei termino bat dugu erabiltzailez aritzeko. Dagoeneko ez dugu erabiltzaile esaten, baizik eta parte hartzaile prozesuan bertan parte hartzen dutelako. Hori sare lanari lotuta dago. Askotan profesionalok sare lanaz aritzen garelako, baina gero praktikara eramaten zailtasunak izaten ditugulako askotan. Indarrak batu egin behar ditugu, eta bateragarri egin behar ditugu prozesuak eta zerbitzuak, kalitatezko zerbitzu bat, gizarte zerbitzu bat lortzeko. Entitate gisa laguntzaileak bilatzen duzu zure inguruan, eta uste dut hain zuzen gizarte zerbitzuetan oso komunitatea beratza garela, eta gaitasun handia dugula baliabide asko eta baliabide ekonomiko asko ere bai. Eta horri oraindik ere erabilera hobea eman altzaio. Proiektu onak jartzen baditugu abian eta jendeari era positiboan lagunekin badiogu. Ze ronkak, helduko dut pixka bat inigo bukatu duen lekutik, ez? Elkarlana bai administrazio, bai entidade, bai herritan egon daitezken, elkarte, mugimendu guztiekin. Adostu behar dugu administrazio maila ezberdinak zer nahi dugun transmititu herritarrei. Nire ustez hau da oinarrizko erronka, zer nahi dugu eta nola nahi dugu transmititu gizarte zerbitzuen sistemari buruz, mezu garbia emateko herritarrei. Eta nire ustez lehen aipatu detena, ez? Mezu garbi hori da, zailtasun prozesuetan bide lagun gehala. Herritarren arreta hobetzeko baliabideak ditugun sistemak bat garela, prozesu horietan erabakiak hartzeko arreta profesionala eta prestazio teknikoak ditugula, eta gero bai, zerbitzu eta prestazio ezberdinak daudela, baino gero bai, ondoren. Hori da aurrenengo erronka edo neurri nagusia hartuko nukena, nire eskubalego, ezta? Gero, beste aipatu eta ere, baina indarra ere jarri nahi diot, orduan bateratutako erraminta eta aplikatiboak behar ditugu, profesionalek, entidadeak baita ere, informazio oian hortan, modu ordenatuan eta gero irisgarrian ere, aipatu dugun bezala, irakurteraza, momentu batean pertsonari emateko, hizkuntza ezberdinetan, baina pixkat profesional eta entitaten eskura berdu informazio hori modu ordenatu eta irisgarrian. Herritarrak ere eduki dezake, baina ez dugu ahaztu behar informazioa gehiegizkoa, orientazio eta valorazio bat gabe, arreta plan baten baitan, ez dala ezer. Nik jakin dezaket zenbat antibiotiko dauden, zenbat tratamentu dauden, zenbat, eta izan dezaket izugarrizko informazio pila bat, baina ez badakat arreta plan bat, mediko arreta plan bat, eta planteamentu bat, ez da ezer, nire osasun egoera ez da hobetuko, ez? Eta ez bakarrikan modu asistentzial batean, modu preventibo batean. Eta modu preventibo hori, lehen, aipatu du, barkatu izenekin txarren nahi, eta Maiderrek, ez? Herritarrekin, parte hartzeakin, kontatuta guk Zaraustikan, eta esango nuke Gipuzkoako herri askotatik, Gipuzkoa ezagutzen detena dalako, geota lan gehiago egiten deu, bost zerbitzu izango litzakena, ez? Bai ditugu mailak, bai elkartekin, bai pertsona interesdunekin, daukago inklusio maila, daukago adineko pertsonen maila, osasun maila, maila horietan ere informazioa partekatzeko gune dia, informazio hori partekatzeak suposatzen du ere elkarte horietan edo maila horietako partaideek behaien adineko zentroetan, jubilatu etxetan, eskoletan, ere dazkagun mailak informazio hori helarazten dela bazkenean pertsona horiei.
gero, aipatu dut, baino irisgarritasuna bermatuko duten baliabideak, bai kognitiboa, bai ikusmenekoa, entzumenekoa, itzulpenak, herritarrei informazioa era desberdinetan helarazteko. Importantea da elkarlana, informazio trukatketak, formazio bateratuak, ez bakarrikan gure sisteman barruan administrazio maila desberdinetan eta entidadeak, nik entidadeak sisteman barne kokatze zaituztet, orduan sistema netzat beste zarbide bat zehazte eta alde hortatikan hobetzeko iruditzen zait sistema guztia, sistema danak dakagula, zer hobetzeko. Ez bakarrikan zan nahi gure sistemakin, baizik eta beste sistemekin, bai osasun sistemakin, hezkuntza sistemakin, etxe bizitza sistemakin, diruzarreren sistemakin, ez dugu astu behar ere, gizarte zerbitzuen sistemak helburu propio batzu ditugu, baino egia da beste sistemen utzuneak, guk ere baditugu, baino beste sistemen utzuneak ere jasaten ditugula eta askotan gure egitekoa ere aldatzen dutela, ez? Etxe bizitza eskubidea ez dago bermatuta, eta orduan, rebote, gizarte zerbitzutan. Edo lana ez dago bermatuta, rebote, eta prestazio ekonomiko, orduan, bai beste sistema guztioekin ere hitzein behar dugu, erronka hitz egiten da, baina erronka hori eta neurri horiek entre sistema sartu behar dira. Eta batez ere, sistema biekin lan egiteak orduan ere, ez dugu astu behar, guri ere badagokigula, oinarrizko gizarte zerbitzuei eta baita entidei badagokigula, sistema bietara bideratzea, baina bideratzea nik esateten bezala no deribarra la deriva, jun etxe bidea edo, jun lan bidea edo, porque hori da, pixka bat, oian hortan, baina, kasi bakarrik ustea, ez? Eta no deribarra la deriva, ezagutu berdeu sistema hori, ezagutu berdi dugu sistema hortako prestazioak, eta berdina beuki berdeu, informazio guztia modu koordinatu, antolatu, ordenatu bat, eta aldaketak nola prestazio danetan daude egunero, baldintza hau za, baina gaur hau da. Lanbide kriterio aplikatzezun, baina bihar beste bada. Orduan, hori egon berdu modu erronka handi bada, modu ordenatuan da aktualizatuta mantentzeko. Batez ere, nire ikuspuntutik profesionalen eskura. Ez hainbeste herritarren eskura, baita ere, baina lehen esan deten azalpenagatik naiz errepikatuko. Eta gero, ni praktika honak oso xumeak okurtze zitzaizkidan, azarautzen adidez ite dugu, herritar berriei harrera gida bat ematen dio. Oso gauza sinplea da, baina pertsona bat erroldatzea datorrenean, badaka harrera gida bat. Eta hor, ja, informazio, herritar horrei, transmititu nahi diun nahi, zaraustar berri horrei, transmititu nahi diuna hor dago. Eta gizarte zerbitzuen inguruan ere, transmititu nahi diuna hor dago. Idea garrantzitu bat adidez, ez dezu, regularizatu eta etorri egon behar, gure gana etortzeko. Hori ja, mezu hori erroldatu danean, irakurri badu eta dago itzulita badauka, ez? Horrelako gida zehatzak, bai, adineko izuzeutako gida zehatzak ateatzen ditugu, indarkeria matxista kasuei arreta iteko ere, bai, gauza horiek betikoak dianak, niretzat betikoak dianak, baina ez dugu ahaztu behar. Askotan digitalizazioa, ez dakiz, eritz zaigu innovazioa da, eta dela, agian, bai da bide bat, ez nago horren kontra, baina bai da bide bat badatorrena eta etorri da gelditzeko, baina gauza hauek funtzionatzen duenak ere ez ditugu ahaztu behar. Hitzaldiak, da beste bat, guk adibidez guain, datorren hastian hitzaldi bat emateagoaz, nire gizarte zerbitzutako lankide batek, gizarte langile batek, adineko zerbitzuen inguruan, eta gizarte zerbitzuen inguruan. Hor, jendea jungo da, eta juten dan horrei, mezu bat helarazteko aukera aukiko dugu, ez? Herri txikitan, bakoitzak ditun aukeran arabera. Aipatu dituten parte hartze mai horiek, elkartere desberdinekin eta behaiek ere gero transmisore egiteko, lehen ere aurreneko ponentzian aipatu duen bezala, ez? Ez da formakuntza bat honek jasotzen duna, ez? Hauek, que hagan logo de influencer erabilido, nik urrengo maira
izen hori eramango esango dut, zuek zehazte gure influencer, adineko zentrotan, eta ez, gustatu zait. Ekintza bateratuekin berditugu, bai administrazioa, bai entitateak, ez dakit, voluntaritza eguna, adibidez, antolatzen deuz arautzen urtero, entidade ezberdinak, baina gu ere hor gaude, hor mezu garbi bat denok batera helarazten dugu, eta modua da gizarte zerbitzuak hurbiltzeko herritarrei. Eta, azkenengo pixkat, hori, que si Mahoma no va a la montaña, pues, pixkat, edo ez daketu ladan azaldia, olako zerbait, pentsatu behar deula, hori, bulegoan gelditu beharrean, eta esan, etorriko da, eta nik hau informatuko dut, edo informatuko dut, eskatzen din hortaz, beste hausnarketa guztiontatikan, beste erronka txiki hauek, betikoak dianak, baino enitu nahi aipatu gabe utzi. Oso, eskerrik asko, Amaia. Txema, os han hecho el trabajo... Bueno, egin digute lana, Iñigok eta Amaiak. Bueno, txandaldaketaren onurak, ez da? Bai, agian erantziko nuke, erronkak baditugula nahi adina. Hobetzeko erronkak eta zerbitzuetarako sarbidea bermatzeko erronka ugari ditugu, eta sor daitezkeen ideiak ere, nahi adinakoak izan daitezke. Bururatzen zaidana bada neurri posible bat, eta bada hirugarren sektoreko erakundeek dugun zeregin hori indartzea edo azpimarratzea, ez da? Ezinbestekoa garelako gizarte zerbitzuetarako sarbide hori bideratzeko, sareko lan egiten dugu, jada egiten ari gara lan hori, eta nik indartu egingo nuke. Eta horretan ari gara nahi dugulako, ez da? Zerbitzu hau ez da prestazioen barruan aitortuta dagoen zerbitzu bat, ez da? Ez da hirugarren sektorearen baitan sartutako zerbitzu horien parte bat, ez da? Gorabideen adibidez, zerbitzu profesionala eta abar finantzatzen da banku fundazio bati esker. Ez bagenu izango babes ekonomiko hori, ezingo genuke gure zerbitzu eman. Beraz, horregatik diot indartzea, ez da? Eta zer gehiago egin genezake? Gustatzen zait, adibidez, aplikazio bidez errazaren ideia hori, baina nik eskatuko nuke benetan testatuta egotea aplikaziorik amaierako erabiltzaileek testatzea, bestela oso korapilatxua izan baitaiteke aplikazio hori erabil dezaten lortzea, ez da zaila izan daiteke. Ari gara gizarte zerbitzuen informazioa errazteaz, sarbide hori errazteaz, eta askotan aplikazioekin ez da hori gertatzen, ez? Bizkaian badago aplikazioa zaintzap izena du. Aplikazioa duzu, hortxe duzu, orain saia zaitez. Saiatu aplikaziora sartzen, eta saiatu, ea laguntzen dizun, benetan zaila da, oso korapilatxua da. Egin duten prozesu horretan, ez direlako aintzat hartu, amaierako erabiltzaile horiek ez dainolako teste horik egin. Eta horrez gain ere, beste zerbait bururatzen zait. Horrela, behin amesten hasita, aizu, historia sozial digital bakarra edukitzea, izugarri gustatzen zait. Hori dena bateratuta egotea izugarri gustatzen zait. Baina, iruditzen zait, ez gaudela urrun, baizik eta ez dakit nola esan. Pentsatzen dut erretiro hartu eta oraindik horrelakorik ikusi gabe hartuko dela erretiroa. Baina, noski, logikoa litzateke, ez da, edukitza gaitasun bat, historio bakar batekin lan egiteko, historia bakar batekin. Lehen esan duzu, asko horretu gara
edo asko aurreratu da gai belikoetan adibidez, eta hor sistema bakarra dago eragile guztientzat, eta hemen daukagun konplexutasuna, hainbat erakunde, datuen interoperabilitaterik ez, baina tira, proposatzeagatik baldin bada, historia bakarra edukitzak lagunduko liguke beharrei erantzun bat eman ahal izateko gizarte zerbitzuen sistema osotik. Tira, ziurrenik errepikatuko dut esandakoa, baina berriro agian aipatu diren alderdi garrantzitsu batzuk. Erronkei dagokienez, zer garrantzitsua den elkarrekin hausnartzea, ez da? Hau da martxan egotea eta jakitea zer nolako jardunbide dauden erronka hauei erantzuteko. Garrantzitsua iruditzen zait alderdi prebentiboa. Hau da, nola lotu eskubide horien ezagutza, prebentzioa garrantzitsua delako egoera konplexionak iritsi ez daitezen eta osasun sistemarekin antzekotasunak ateratzen ari garenez, zergatik pertsona bakoitzak ez du erreferente bat zuzenean gizarte zerbitzuetan. Eta harekin azaitezke lanean, zure historio pertsonala, eta osartzen dira osasun elementuak, sozialak, izan liteke, ez da? Jaiotzen garenean, badaukagu mediku bat esleituta bat, zergatik ez? Izan dezakegu, izan genezake. Baina ez daukagu irudi hori. Ez da transmititu, ez da hori, baina eduki badugu. Baina nik esan nahi dut, iruditeria kolektiboan ez dugula alakorik, medikoa aldiz badaukagu. Eta horrez gain, iruditzen zaitere, hainbat forotan, ari garela parte hartzen, eta ari garela elkartzen, ez? Saretzelan horretan, erakundeekin, eta hori egiten ari gara maila kolektiboan, baina ez dakit zer neurritan horrek erantzuten dion erabiltzailea aktiboa izateko behar horri. Ez dakit zer neurritan ari garen laguntzen, pertsona bere bizitza proiektuaren parte aktiboa izateko. Ez dakit pertsona bakoitzari dagokionez nolatan edo zer puntutan gauden horrekin. Ez dut ikusten, ziur aurrera pausori lortu denik pertsonaren benetako parte hartze aktibo bat izateko. Besterik ez, ni badaukat galderaren bat, baina ordua kontuan izan da, galderen txanda bat zabalduko dugu, maiko edonori egin dakizkiokezue galderak. Bai, animo, aurrera, entzuten da, ez? Ez, mikrofonoa behar dugu itzulpena egin ahal izateko. Igual para el streaming. Sí. Desde casa no acaban de verlo. Hola, ¿se oye? Sí. Vale. Muy bien. Bueno, hola, yo soy Amaia. Kaixo, ni Amaia naiz. Eta horrentxe, lanean ari naiz ikerketan, EAPen Euskadin, pobreziaren eta gizarte esklusioaren aurkako borrokasarean, eta haien partetik nator, baina beste zenbait kolektibotan ere banago, esaterako zehazki, indarkeria matxistaren aurkako bi kolektibotan. Bat da, indarkeria matxistatik bizirik irten diren kolektibo bat. Apur bat urduri jarriko naiz batez ere kritika egingo delako. Niretzat beharko lukeena baino bigunagoa, are. Ez dago bat ere pozik lehen izlariak bideo baten bidez egin duelako. Gainera uste dut oso ikuspegi individualista aurkeztu duela, eta gero nahiko nioke berari esan. Ez dut uste gainera haren ados egongo litzatekenik bere aipua horretarako erabiltzarekin.
Hainbat gauza aipatu nahiko nituzke, baina gutxi batzuekin hasiko naiz. Inigo, aipatu duzu honako hau. Oso gainetik esan duzu jendarik gehiago kostatzen zaiola gizarte zerbitzuera jotzea, elkarteetara baino, nik uste beldurra dela, emakume askok beldurra diote gizarte zerbitzuetara jotzeari. Zergatik? Askotan seme alaben kustodia galtzen dute, eta askotan gizon erasotzaileen esku gelditzen da. Edo bestela diputazioaren tutoretzapean gelditzen dira. Kondoan harritu behar dugu beraz, beldurra dagoela. Eta gainera, garbi dago komunikazioa ez dela arazoa. Zerbitzuek komunikatu egiten dute, baina egin duen txostenaren arabera ikusi genuen emakumeek ez dituztela erabiltzen eskubidea duten baliabideak. Eta kontua ez da zer gertatzen den emakumeekin, baizik eta baliabideekin. Gauzak oso banatu daude, kontuaren arabera oso bereizita dago ze zerbitzutan jorratu behar den. Gorabideko kideak ere aipatu du gauzak zaildu egiten dira, eta beti da zaila. Beldurra dago, baina gainera sistema hain dago zatikatua arazoi erantzuna ezin baitza eman. Adibidez, gizarte zerbitzuetara jotzen dugunean prestakuntza falta handia dago. Adibidez, indarkeria matxistaren gaian. Desakreditatu egiten dituzte emakume hauek, eta askotan horregatik ez duten nahi berriz inguratu. Askotan entzut dugu jakingoa nu, jakin izan manu, salatu egingo nukeen, baina emakumei ez zaie sinisten horrelako zerbitzuetara jotzen dutenean. Más intervenciones. Beste norbaitek hitza hartu nahi aldu? Nik nabardur bat egin nahiko nuke. Aipatu duzunarekin lotuta. Nik atzerakoaz hitz egin dut, edo konfiantza faltaz, edo zuk argudiatu duzu beldurra dela. Ziurrenik askotan egia izango da. Baina aztertu beharko genuke nondik datorren beldur hori. Eta askotan beldur hori informazio txarretik dator. Askotariko kasuak egon daitezke, baina nire esperientzia Caritaseko zerbitzuan hori ixe aipatuko dizut. Aurrak dituzten emakumeak badaude, ez direnak gizarte zerbitzuetara inguratzen, sare informaletan esaten zaielako aurrak galduko dituzela. Hori ez da horrela bere horretan. Mahai honetan gaur aipatu dugun moduan, zenbait entitate eseri gara mahai batean, esateko pertsona horri lagundu altzaiola, zenbait espartuan ez soilik ekonomikoan. Haren egoera hobetzeko
eta prozesu batean seme-alabak berarekin mantendu alizateko. Eta horrelako gauzak gertatu dira, horrelako prozesuak egon dira, eta abia puntua askotan udaleko gizarte larrialditako zerbitzua izan da. Beraz ez da egia zuzenean aurrak kentzen zaizkienik emakume bati gizarte zerbitzura jotzen duena, noski egoera bakoitza aztertu behar du, eta aldundian noski beti arituko da adingabeen ongizatearen alde, baina beste entitate edo elkarte batzuk prest daudenean prozesu horretan laguntzeko hori egiten da. Laguntza hori ematen dugu guk behintzat. Garbi dago ordu bete eman dezakeala honetan erantzuna ematen noski. Baina jaso dut zure haserrea, administrazioarekiko duzun haserrea, eta zu edo ordezkatzen dituzun pertsona horiek ez senditzea ondo hartatzen dituztela. Nik 24 urte daramatzat lanean eta 15 urtez indarkeria matxistako biktimak hartatu ditut zuzenean hainbat udaletan. Lehenik eta behin, salaketa ez da gizarte zerbitzuetan jartzen, naiz eta babes eskaera egin daitekeen, ez da bertan salatzen. Eta profesional moduan inoiz ez dut inor bideratu norbait salaketa jartzera. Nik informazio eman diot, eskubidea duela esan diot, baina inoiz ez dut horretara bereziki pertsonat bideratuz, ze benetako bide luzea eta bide latza gertatzen da epaitegietan. Baina esatea norbait gizarte zerbitzuetara etortzen denean aurrak kentzen zaizkiola, ez da egia. Ez da gertatzen automatikoki, ez automatikoki. Beldurra normala da, noski. Nik nire esperientziatik esaten dut normala dela beldurra izatea, egoera horietan doen emakumeak laguntza eske joaten direla gizarte zerbitzuetara, eta nik adibide bera jartzen dut, edo eraso zuzen bat egon da eta berehala jotzen dute laguntzara, edo bestela esaten zaio benetan laguntzarako bidea duela beste emakume batzuk, beste arrazoi batzuengatik etortzen dira, esaterako banatzea erabakitzen badut zer baliabide ditut, nola jo dezaket lan merkatura, eta bar. Beti horrelakoetan hipotesi bat sor daiteke indarkeria izatearena etxean. Eta orduan, lotura bat sortzen da emakumearekin, zerbitzuak hemen gaudela adierazten zaio, eta lehen aipatu dudan horretara jotzen dugu, saiatzen gara urruntzen supermerkatuaren logika horretatik. Hipotesi bat sortzen dugu beraz, indarkeria egon daitekeela etxe horretan, eta horregatik saiatzen gara gizarte zerbitzuen inguruan gauza zehatz bat transmititzen, beldurrak kenduko diona, hau da, hor egongo garela. Eta tresnak ematen saiatzen gara, koltsoi bat ematen saiatzen gara, salto egin behar duenean babestuta senti dadin. Ulertzen dut zure haserrea. Eta jasotzen dut ni naizelako oraintxe bertan administrazioaren ordezkari bakarra, baina ez nago guztiz ados. Beti behar dugu prestakuntzak gehiago, eta egongo da jendea, ez dena egongo agian behar besteko prestakuntzarekin, baina prestatuta gaude, eta prestakuntzak gehiago behar dugu beti, baina prestatuta gaude gizarte zerbitzuetan horrelako egoerei ere erantzuteko. Beste inork hartu nahi du hitza, ez? Beraz, garaiz amaituko dugu.
Ez ditut nik xetasun guztiak, baina horretarako nago, lide. Eskerrik asko guztioi. Danontzako eta guretzako bereziki kontutan edukiko ditugunak gero arratsaldean eta bigarren partean ikusiko dugun aplikatibo horren inguruan alden heinean gauzako betzeko dana izango da konpondu, hori badakigu, baina aldan heinean gure eta gobernuaren aldetik ere aldan aurrera pausoak eman alizateko. Orain bai, kafea daukago hemen irteeran, bigarren zatia hasiko genuke 12:00. Orduan mesedez, puntualak izaten garen denon artean, eta eskerrik asko berriz ere guztioi. Bueno, bueltan gera goizaren bigarren saioa hasteko. Parte honetan bi zati izango ditu. Alde batetik aurkeztuko da Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzuen zuzendaritzatik bultzatu den aplikatiboa, gizarte zerbitzuen informazio eskuragarri egiteko, lehen aipatu dugun bezala. Eta bigarren mahai inguru bat izango dugu beste esperientzia eta beste jarduera on batzuk ezagutzeko. Decía que damos inicio a la segunda parte de la sesión de la mañana. Esan bezala, goizeko zati honek bi atal izango ditu, eta lehenengoan Eusko Jaurlaritzako gizarte zerbitzutik informazioa edatzeko sortzen ari den aplikazioa aurkeztuko digute, informaziorako sarbidea hobetzeko xede duena, gizarte zerbitzuen arloan hain zuzen, eta bigarren saioa mahai inguru bat izango da, zeinetan beste lurralde batzutako jardunbide egokiak aurkeztuko diren informazioaren irisgarritasunaren arloan. Bigarren zati honetan, Nerea Melgosak zenbait hitz emango dizkigu, orain Nerea Melgosak berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua. Bueno, Jesús, he vuelto a la universidad. Unibertsitatera itzuli naiz. Lehenik eta behin guztioi eskertu nahi dizuet, interesa eta parte hartzea, eta hasiera-hasieratik konpromisoa beti izan da guztion artean lan egitea dena irisgarriagoa izan dadin. Irisgarritasunaz gain, honelako partaidetzazko topaketak egitea izan da gure nahia, helburu zehatzak ezarrita lan egiteko. Hemen ere beste partaidetzazko foro batzuetan lan egiten dugu, eta badakigu dagoenako nola egin, horrela lan eta nola egin hainbat proposamen behin betiko gure helburuak lortzeko. Erosoa da guretzat, guk zuei pilota jorditzen dizuegu eta zuek etxoko lanak eginda itzultzen diguzuelako. Esan bezala, aplikazioa diseinu fasean dago, baina zuekin kontrastatu egin nahi dugu. Zuen iritzia ezagutu nahi dugu, egiten ditugun urratsak norabide egokian egiteko. Uste dugu garrantzitsua dela, aurrerapen eder bat, informaziorako sarbidea ematen duelako, eta gizarte zerbitzuetako baliabideen eta prestazioen inguruko informazioa ematen duelako Euskal Herrian hemen. Helburua da, herritarrek jakitea zer duten eskura eta gardentasuna eta irisgarritasuna lortu nahi dugu guztion artean. Aplikazio honen xedea beraz, zubia izatea da, herritarren eta zerbitzuen artean haien erantzunei ahalik eta hoberen erantzuteko. Prestazioak existitzen dira eta erabiltzen nahi dugu eta horretarako zubiak eraiki behar ditugu. Eskariaren eta eskaintzaren arteko lotura egin behar dugu ekonomian esaten duten moduan, eta hemen ere horixe aplikatu beharra daukagu. Hausnarketa egin nahi dugu, era partekatuan irizpideei eta helburuei buruz gizarte eskubideak bete ahal izateko. Askotan, zuetako askorekin hitz egin dugu,
Eta ikusi dugu komunikazioa gizarte zerbitzuetan eta politikan zor handia dela. Iruditzen zaigu sail guztiek politika publiko asko komunikatzen dituztela, baina gero gizarte zerbitzuetakoek ez dakigula hori komunikatzen, eta ikustetagun ea guztion artean marken digitalau ondo egitea lortzen dugun guztiok jakin dezaten zer daukaten eskura. Esan dugu beraz komunikazioa oso garrantzitsua dela, eta uste dut islatuta dagoela hori gizarte zerbitzuen bigarren plan estrategikoan. Eta plan hori, zuek jakiteko, 40 aldiz aipatzen du sarbide hitza. Komunikazio eta sarbidea, bi printzipio horiek, beraz, aplikazio honen bi atxarre handienetakoak dira. Hau da, sarbidea izan behar dugu prestazioetara, eskubietara eta bartara. Eta bigarren plan honek ere planteatzen du informazio estrategiak ezartzea zorroaren inguruan hartzaileentzat. 3 hitz interesgarri daude hor: proaktibo, pertsonalizatu. Beraz, baliabideak ez dira pertsonarentzat, baizik eta pertsonak egon behar du baliabide horien erdigunan, eta horregatik pertsonalizatuago egon behar dugu gero eta pertsonalizatuago zerbitzu hauek ezartzean. Proaktibitatea eta pertsonalizazioak badu, beraz, zerikusia aurkeztuko dugun aplikazio horretan. Bilatu egin behar dugu nork behar duen laguntza. Izan ere eskubidea dauka, baina ez daki askotan nola erabili. Politika proaktiboez ari garenean, eskubide guztiak erabiltzaz ari gara, baita komunikazioarena ere, eta komunikazio hori erreza eta irisgarria izatearena. Sailburuordeak dagoeneko aipatu du, era proaktiboan sustatu nahi dugula komunikaziorako sarbidea, gizarte zerbitzuen unibertsaltasunaren oinarria baita, eta 2008an dagoeneko onetsi zen lege horrek aipatzen zuen gizarte zerbitzuen unibertsaltasuna, eta eskubide subjektiboena. Pertsonek jakin egin behar dute zein eskubide eta zein bete behar dituzten. Gizarte zerbitzuei dagokienez, bereziki zein eskubide dituzten. Unibertsaltasunaz arituko gara askotan, baina uste dugu sustatu egin behar dugu eskubide hori benetan erabiltzen dela, eta jendeak sinesten duela eskubide horiek dituela eta eskatu ere egiten duela. Lehen ere hitz egin duzue mitoaz, askotan gizarte zerbitzuetara inguratzen ez den horren mitoaz, etiketa bat jarriko dioten bildur. Gizarte politikez hitz egin behar dugu, letra larritan. Eta komunikazio lan honekin eta proaktibitate honekin lortu dezakegu gizarte zerbitzuak herritar guztien eskura dauden baliabideak izatea. Ulertu behar dugu ez direla talde batentzat soilik. Horregatik, sarbidea ere ezinbestekoa da eskubide gisa aitortzea herritar guztiei. Gure iritziz, referentziazko profesionalaren laguntzarekin, hitz egin duzu honi buruz, benetan zerbait lor dezakegula. Balioa eman behar diogu referentziazko pertsona horri eta kasu honetan aipatu duzuen bezala ere gizarte langileari. Ezagutu dezan prestazioa, zerbitzua eta horien kombinazioa aproposena izango dena laguntza behar duen pertsonarentzat. Interesgarria da. Batetik, balioa ematen zaiolako gizarte zerbitzuetan dihardutenen lanari, eta bestetik ere eragile aktibo horren lana bultzatzen dugulako pertsonen gizarteratze bat lortzeko. Eta are gehiago, esandakoaz gain, guk harago joan nahi dugu. Raul Olibanek esandakoa entzun duzue, guk baino lehenago, esan beharra dut, eta aplikatibo honekin hori lurreratu egingo dugu. Eta amaitzaldera, gizarte eskubideez ari bagara, ezin gara informatzera mugatu. Batzuetan nahikoa izan daiteke, baina garrantzitsua da komunikatzea, empatizatzea, loturak sortzea,
eta soziologo batek aipatzen zuen komunitatea, eskubideak, loturak eta txerazko loturak sortzen direnean, hori da komunitate bat. Eta sinetsita gaude lotura horietatik, empatiatik, hitz egin behar dugu pertsona bakoitzari aukera emateko bere bizitza proiektu ahalik eta autonomia maila handiagorekin garatu ahal izan dezan. Garrantzitsua da pertsonak gai izatea beren autonomia kudeatzeko eta gure aldetik horretarako baliabideak eskaini beharko ditugu eta hori da aplikatibo honen helburua. Autodeterminazio printzipioarekin ados gaude, nor bere erabakiak hartzeko aukera izatearen alde eta erabaki horiek hartzeko informazioa edukitzaren alde gaude. Horrez gain, eta badakizue sail honetan, beti pentsatu dugula sareak sortza garrantzitsua dela, sare polizentrikoak, sare irekiak. Beharrezkoak ditugu eta gainera gure herriaren ezaugarri bat dira. Ekimen publikoek, ekimen sozialek, lan molde proaktiboak behar dituzte, pertsonalizatua, pertsonei aukerak emateko, beren baliabideak benetan erabili ahal izateko. Eta badakizue hori bultzatzen ari garela, gizarte mentoretzako prozesua babesten ditugunean, baita ere komunitateko babesa eskaintzeko programetan, aritzen garenean, loturak da horren adibide bat, eta gustatuko litzaidake zenbait galdera jartzea mahai gainean, guztion artean horri buelta bat eman diezaiogun. Lehenengo galdera, posible litzateke lankidetza publiko sozialetik giza zerbitzuetarako informazioari buruzko sarbide hobe bat ematea? Gai gara informazio hori guztien eskura jartzeko? Gai gara gainera jendea trebatzeko informazio hori bila dezan? Gure gaitasunak hobetu ditzakegu, informazioa jabekuntzarako gakoa den elementu gisa ulertzeko? Hobetu aldezakegu, herritarren artean bilaketarako modua, iruditzen zait horri buelta bat eman behar diogula, eta galdera hori erantzuten saiatzen bagara eta lortzen badugu erantzuna positiboa izango dela. Gure saila beti izango duzue zabalik, lankidetzarako prest, eta Raulek esan bezala garrantzitsua da denbora eskaintza afektibitateari, gizakion arteko harremanari, benetan axola duten prozesoi denbora eskaini behar diegu. Eskerrik asko. Mila esker sailbururi bere hitzengatik. Eta, ondo entzuten zait? Kaixo guztioi, ni sisetik nator, Ainhoa Karkabila naiz, eta hitz egin den bezala gaurko topaketaren helburu bat, aplikatibo berri baten proposamena aurkeztea da. Orduan, voy a seguir en castellano y... No sé si me va el puntero. Ezaketo no funtzionatzen duen. Ahora. Muy bien. Pues, como comentaba... Esan bezala, topaketa honen helburuetako bat bazen, hausnartzea eta pentsatzea nola hobetu daitekeen gizarte zerbitzuetako zorroko zerbitzuetarako informazioa hobetzea, nola hobetu sarbide hori, eta horrez gain, beste parte batean aurkeztu nahi genuen tresna bat, aplikatibo bat, zorro horren barruan dauden zerbitzuen berri eman ahal izateko prestatu dena. Lehen, aipatu denez, zaila da informazioa antolatuta, eguneratuta, eta modu irisgarrian edukitzea. Eta hemen, aplikatibo honen bitartez, erabaki dugu irtenbide bat ematea. Justizia, berdintasun eta gizarte politiketako sailetik, gabezia hori ikusita,
eskatu ziguten diseinu bat, proposamen bat, tresna bat eskaini ahal izateko eta gabezia hori gainditu ahal izateko. Eta berriro diot, helburua bada informazioa jendearen eskura jartzea. Ez da sarbiderako tresna bat, baizik eta existitzen den hori ezagutu ahal izateko tresna bat. Herritar guztiei zuzendutako tresna bat da, eta une honetan aurkeztuko duguna da proposamen bat. Bai? Prototipo baten, diseinu baten proposamen bat. Eta gaurko saioan baliozkotu ostean eta arratsaldean profesionalekin izango dugun saioaren validazioa jaso ostean eta erabiltzaileekin validatu ostean, pixkanaka tresna findu ahal izango dugu eta hurrengo fase batean jada garatu egingo genuke proposamena. Beraz, hau horixe da, planteamendu bat besterik ez. Nola antolatzen dugu informazio hau, nola antolatzen dugu eta nola eskaintzen dugu modu irisgarri batean herritar guztientzat. Helburuekin hasiko gara, zein da tresna honen helburua? Lehen aipatu dut, helburua bada informazioa ematea besterik ez. Aplikatibo honen bidez ez da kudeaketa bideratzen, ez dira prestazioetarako sarbideak, errazten informazioa da helburua. Eta bestalde, egiten dena da gizarte zerbitzuetako zorroi buruzko informazio eman. Hau da, ez dago informaziori beste sistematako diru laguntzei buruz. Bai? Gizarte zerbitzuen zorroari buruzko informazioa besterik ez da eskaintzen. Beraz, goazen ikustera, nolakoa den proposamena, prototipo horretara sartuko gara, eta ikusiko dugu zer itxura duen. Diseinu egin ahal izateko eta proposamen hau zehazteko zera egin dugu. Ikusi zertan ari ziren gure ingurunean, estatu mailan eta nazioartean. Eta ikusita zer egiten ari ziren inguruan eta antzeko aplikatiboak ikusita, eta denak ez ziren gizarte zerbitzuetakoak, kasu batzuetan baziren laguntza batei buruzka, baina ikusita zer nolako antolaketa, zer nolako egitura erabiltzen zuten, hori guztia ikusita, eta ikusita nola aurkezten zen informazioa, guk gure proposamena egin genuen. Eta gure proposamenean erabiltzen den logika da, egoerak edo gertakizunak eta prestazio eta zerbitzu motak konbinatzea. Eta horren helburua litzateke, egoera jakin baten beharrei erantzun bat eman ahal izatea. Berriro diot informazioa eskainiz. Diseinu fase batean gaude, gogoan izan mesedez. Hauxe litzateke atea, sarbidea. Eta ikus dezakezuen bezala bi sarbide ditugu. Batetik nire egoera izenekoa, eta nire egoera izeneko sarbide horretan nolabait gidatutako sarbide bat dugu. Gidatutako bidai bat zorroan barrena. Badaudelako pertsono askok ezakitenak zer dagoen zorro horretan, ez dute ezagutza diturik, beraz, nire egoera horretatik sartuta gidatu egiten dira erabiltzaileak, galdera batzuk egiten zaizkie, iragazki batzuk aplikatzen dira, eta horrela pixkanaka lortzen da erabiltzaile hori iristea baliagarriena izango zaion zerbitzu horretara. Zerbitzuaren informaziora. Beste sarbide posible bat, edo bigarren ate hori, bada zerbitzu eta prestazio sozialen zorroa. Ezakiten funtzionatzen duen. Bai? Eta hemen edo ona sartuko lirateke profesionalak esan dezakegu. Ezagutza profesionalagoa duten erabiltzaileak. Zorrora sar daitezke, zorro osora, kombinazio batzuk egin ditzakete galdera batzuen bitartez, eta bilaketa izango da adituen mailakoa esan dezakegu. Ez dago
zorro osoa modu errazago batean kontsultatzeko aukera ematen dugu webguneri, beraz, hau erabil dezakete profesional horiek. Eta, bi ate handi hori ez gain, prestatu dugu, beste zerbait iruditu zaigu, zuzeneko esteka jar daitekeela kontsulta gehien jasotzen dituzten zerbitzu edo prestazio horietara, eta behin tresna martxan egonda, hor zuzeneko esteka bat ikusiko genuke, eta badago ere bilaketa egiteko aukera. Edo zein termino sartuta, termino horrekin lotutako zerbitzuak eta prestazioak ikusteko aukera egongo litzateke. Sarbide nagusi horietako bakoitzerako bilaketak antolatu ditugu, ibilbide amaieraraino doazenak. Eta azkenean ikusiko genuke zerbitzu baten edo prestazio baten fitxa. Oraindik ezago dena prest diseinu fasean gaudelako, baina gozen ikustera nola iristen garen fitxa batera bilaketa gidatu horren bidez. Bilaketa gidatu horretan, aplikatibora sartzen den pertsona bateik, lehenengo galdera hau izango du, zertarako bilatzen duzu, zein da zure egoera? Baliteke izatea, mendekotasuna duen pertsona adineko bat, eta horrongi zehazen da, 65 urtetik gorako pertsona bat, pixka bat, saiatu gara gauzak modu oso ulerterrazean jartzen eta oso errazak izango diren moduetan bideratzen erabiltzaileak. Izan daiteke pertsona bat laguntza behar duena. Eta pertsona hori sartu da tresna honetara. Beraz, izan daiteke hainbat egoera edo hainbat ezaugarri desberdinituen pertsona bat, eta galdera hauen bitartez, aukeratzen duzu, non zauden, izan daiteke mendekotasuna duen adineko pertsona. Eta hor klik egingo bagenu, ikusiko genuke zer zerbitzu, zer prestazio dauden zorroan, profil horretako pertsonentzat. Beraz, hor ikus dezakegu multzokatuta, badaudela zenbait zerbitzu, zenbait prestazio, informazioa, badagore deskribapen bat hemen, ikusteko zer nolako zerbitzu edo prestazioak diren. Informazio zerbitzuak, edo zaintzaileari laguntza emateko zerbitzua, prebentzio zerbitzua, etxean laguntzeko zerbitzua, etxea egokitzeko laguntzak, eguneko zentroak, eta abar. Azken batean, hemen zerrenda bat agertzen da, baina lotuta egoera bakoitzari. Beraz, horrela, mendekotasuna duen adinekoarentzat interesekoak izan daitezkena bakarrik agertuko zaizkio zerrenda horretan. Demagun norbaitari dela adinekoak etxean zaintzeko zerbitzu bila dabilela pertsona hori. Hor sartuta, ikusiko luke zer prestazio eta zerbitzu izan ditzaken, erabilgarri, eta aplikatiboak aukeratzen duzunean beti goian erakusten dizu zer bide hartu duzun. Hor ikus dezakegu mendekotasuna duen adinekoen zaintza adibidez. Eta ikus dezakegu etxeko zaintzen atalean gaudela. Hau da, beti erraz ikusi ahal izango dugu zer bidetik goazen eta non gauden. Eta hor goian, hori dagoen simbolo horretan, navigazio bakoitzan erabiltzaileari gogoratuko zaio informazio helburua besterik ez duela aplikatibo honek. Informazioa eskaintzen dela zorroari buruz, gizarte zerbitzuetako zorroari buruz. Eta zergatik da horrela? Frustrazioa saiesteko balitekeelako pertsona batzuk beste behar batzuk izatea eta tresna honek ez estaltzea beraien beharrak. Ezin delako kudeaketarik egin, ezin delako DSB-ren kudeaketarik egin. Beraz, hemen informazio eta eduki hauek aurkituko dituela gogoraraziko zaio hori dagoen ikur horren bitartez.
Beraz, ari gara begiratzen mendekotasuna duten adinekoek etxean zainduak izateko zer aukera dituzten, eta 4 aurkituko ditugu kasu honetan etxeko laguntza, urruneko laguntza, laguntza teknikoak eta laguntzeko produktuak eta egokitutako garraioa. Bakoitzaren azpian deskribapen labur bat agertzen da eta kasu honetan bilaketa egiten ari denak nahi badu hemen sartu, zuzenean sartu eta fitxa hau agertuko zaio. Eta informazio guztia ikusi ahal izango du. Ahalegindu gara, lehen pixka aipatu dutenaren arira, hainbat formatu edukitzen, irisgarritasuna kontuan hartzen, eta hemen, adibidez, informazioa oso modu sintetikoan jaso dugu. Idazteko modua ere oso zaindua dago, ulerterraza izan dadin, eta bestalde, aukera bat da hemen bezala, ez da bideo bat jartzea, beste formatu batekin, beste modu batekin saltzeko fitxa honetan jasota dagoena. Eta badago ere fitxa laburtua, gero ikusiko dugu, eta hemen ikusten duzuenez zerbitzuari buruzko informazio guztia dugu. Zertan datza, nor izan daiteke hartzailea, zer baldintza bete behar dituen. Bateragarria da zerbitzu hau jasotzea besteren bat jasotzen ari banaiz, zenbat balio du, nori dagokio eskaera egitea, non eska dezaket zerbitzu honen hartzaile izatea. Eta horrela, estekak agertzen dira gizarte zerbitzuekiko, EAeko zerbitzuekiko, eta horrela inork eskaera egin nahiko balu, hemen esaten du, zerbitzua eskatzeko oinarriko gizarte zerbitzutara jo behar dela eta hor postakodea jarrita ikusi ahal izango da aurkibidea gizarte zerbitzu horien informazioarekin. Tresna hau esango dut berriro ere informatiboa dela eta hau informazio tresna bat izan da, ez da jarraipen bat egiteko aukera ematen duen tresna bat, ez da profesionalek dituzena bezalakoak, baina informazio eskaintzen du, eskura dauden aukerei buruz eta baita ere non eska dezaketen zerbitzua. Eta horrela profesionalekin harremanetan jarriko lirateke beste pertsona batzuekin. Aipatzen da ere, zerrara dagokion, zerbitzuari, beti iturria ere hor agardadin. Eta lehen aipatu dut, bideoaz gain, fitxa laburtua ere proposatzen dugu. Eta hor sartuko bagina, behera jotzen badugu, PDF bat delako, baina hor klik egingo bagenu, hau ikusiko genuke. Infografia bat, informazio nagusiarekin. Eta hori PDF-an deskargatu daiteke, partekatu daiteke, eta bi orrialde txotan badaukagu oinarrizko informazioa. Zertan datza zerbitzua eta nola eskatu, Pixka bat hori jasotzen da. Eta helburua izan da formatu ugari eskaini ahal izatea informazioa modu arinagoan edo errazagoan helarazi ahal izateko. Eta hau litzateke bide gidatu hori, ezta? Bestalde, hemen ikustu dezakezuenez, horre hasieran esan dudan bezala, ez? Badaukagu beste sarbide hau, beste ate nagusi hau, eta honek zuzenean zorrora eramango gaitu. Horretzaizu galdetzen zer behar duzun, zer nolako egoera duzun, zer beharko zenukeen, ez hor zuzenean sartuko lirateke profil profesionalagoa duten pertsonak edo nolabaiteko ezagutza duten pertsonak. Eta hemen zuzenean orrialde honetara sartzen gara. Eta hemen ikus dezakegu, zer kombinatu dezakegun, egoerak, zerbitzu motak, edo hortik sargaitezke zorro osora zuzenean. Zorro osoa ikus dezakegu
eta hori inprimatzeko aukera egongo litzateke, hainbat hizkuntzatan egongo litzateke. Beraz, inork hautaketa bat ikusi nahiko balu edo zerbitzu guztien aukera ikusi nahiko balu, hizkuntza aukeratu ahal izango luke eta inprimatu eta hor dena eguneratuta egongo litzateke gainera. Kasu honetan, ikusten dugu informazio gutxiago dagoela. Kasu honetan, lehenengo bidean ez bezala, pentsatzen dugulako, ate honetatik sartzen den pertsona baduela, nolabaiteko informazio espezializatua baduela, ezagutza maila bat dena den, sagua gainean jarrita edo aukera honen gainean behatza jarrita ikusiko genuke badagoela informazio gehigarria, baina laburragoa da, informazio gutxiago. Eta horrela, esan bezala, irizpide batzuk aukeratu ditzakegu, egoera bat edo gehiago, eta egoera jakin horietarako zerbitzu motak edo prestazio motak aukeratu ditzakegu bat edo gehiago. Beraz, hautaketa eginda, kasu honetan hautatu dugu 65 urtetik gorako pertsona, mendekotasun egoeran, gaixotasun mentala duena, eta zer nahi du, etxeko zaintza zerbitzua eta laguntza ekonomikoak, horiek interesatzen zaizkio. Beraz, hori hautatuta ikusiko dugu zer zerbitzu eta zer prestazio agertu zaizkigun, eta kasu honetan ere goialdean ikus dezakegu zer irizpide aukeratu ditugun, gogoratu ezagun zer izan den bilaketa, eta behin hautaketa egin ondoren prestazioak eta zerbitzuak ikus ditzakegu, multzokatuta tipologiaren arabera. Hor daude adibidez etxean zaintzeko aukerak eta beherago laguntza ekonomikoak eta beherago, hortxe, 5 horiek ikus ditzakegu. Beraz, 2 atal horiek eta bakoitzari dagozkion aukerak. Eta hori litzateke, zorroko aukeren zerrenda, ezta? Gure bilaketa irizpideen arabera horiek aurkitu ditzakegu zorroan. Eta aurkitu dezakegu adibidez etxeko laguntza eta aurrekoan bezala, fitxa honetana iritsiko gineateke. Lehen iritsi gara bide gidatu hori eginez, galderak eta iragazki batzuk gaindituz, eta kasu honetan aukeraketa bat eginez, ona iristen gara. Emaitza berbera da, fitxa hau. Eta, denborarekin uste dut ondo noala, beraz, hauxe litzateke planteamentua. 2, sarbide nagusi, profil adituago batentzat, bestea hain aditua ez den profil batentzat, eta helmuga izango da berbera, 2 kasuetan, informazioa eskuragarritasunez eta modu ulerterrazean eskaintzen da, eta baita ere bilatu dugu atsegina izatea, ez da? Ikusten ere atsegina izatea, gorde ahal izatea, inprimatu ahal izatea, eta lortzen dugun emaitzarekin zerbait egin ahal izatea. Ez dakit galderaren bat duzuen, edo zora komentatu nahi duzuen, arratsaldean kontraste saio bat egingo dugu, xetasunetan sartu ahal izango gara, eta zuen ekarpena jaso ahal izango ditugu. Badago galdera bat, ez da? Sí, creo que no sé, sí. Yo te oigo, pero igual desde YouTube no te... Nik entzuten dizut, baina YouTubetik ez zaitu entzungo. Entzuten diazue, bai? Bai. Eba Iturritxa naiz, Aldundian lan egiten dut gizarte zerbitzuetan. Tresna oso ona iruditzen zait, baina nik 2 kontrako alderdi ikusten dizkiot. Batetik zorroa dago, baina ez daude beste zerbitzuak, eta hau handicap bat izan daiteke komunikatzeko orduan. Eta bestetik, noski, aplikazio gobernuak egiten du. Eta guk beste webgune batzuetan komunikazio lan egiten dugunean badugu informazio berbera, baino beste modu batean aurkeztuta. Beraz,
zer egin dezakegu, zer egin informazio oso ongi landuta dago, zer egin dezakegu, ni arduratzen naiz webguneetaz eta horrelako alderdietaz, zer egin dezakegu aldundietan adibidez informazio hau eskaintzeko, informazio ez errepikatzeko. Hau da, nola eskaini sarbide hau. Bestela horrek eragotzi egiten duelako bilaketa hori, ez? Aldundiak arduratzen dira, ez da? Orduan, non egingo du bilaketa? Hemen ala bestean, herritarrak ere nahastu egiten dira, ez? Ezakitan non bilatu. Adibidez, genero indarkeriarekin lotutako baliabidei dagokienez, aldundi bakoitza badu bere zatitxo hori, ez da? Eskumenetan. Baina zuk informazio eman nahi baduzu genero indarkeriari buruz eta soilik zure partea ematen baduzu eta osotasunaren berri ematen ez baduzu, informazioa ez duzu benetan ongi eman, ez da, ulertzen didazu. Hori da sortzen zaidan zalantza. Maian ere aipatu da, ez, azken batean ekosistema bat bilatu behar dugu, ezin gara joan bakoitza bere aldetik. Bestalde, eta ezakitonekin erantzungo dizudan, baina egia da fitxetan batzuetan esaten duzula, hemen dago informazio, baina gero, kudeaketaren arabera, aldaketak egon daitezke, ez da, erakunde arduraduna, nordenaren arabera. Eta baliteke errealitate edo eremu desberdinetatik ematea zerbitzu bat. Baina tresna hau prest dagoenean eta funtzionatzen hasten denean ikusi beharko genuke nola lotu ere hemendik dugun informazio beste informazioarekin, beste tresnekin. Ikusi beharko genuke nola jarri dena harremanetan, nola lotu dena. Beraz, lan hori egiteko daukagu, ikusi zer tresna ditugun eta nola informatu ditzakegun herritarrak eta profesionalak eta hori edo bateratu edo behintzat lotura bat sortu. Ados nago, guztiz ados nago. Horixe da, oso ondo egindako lana da eta guztiok ez gara ari bueltaka gai beraren inguruan. Mila esker. No sé si hay... Ez dakit beste galderik badagoen. Beno, dena den izena manda zaudeten guztiei galdetegi bat bidaliko zaizue aplikazioaren ingurukoa, zuen ekarpenak jasotzeko eta azken finean hori esker hobetu alizateko. Eva, a raíz de lo que comentabas, que me parece... Aipatu duzunari jarraituz oso interesgarria iruditu zait prototipo bat delako eta hildo bati jarraituz batzuetan nahi gabe ere hildorik eta errezenari heltzen diozu. Baina konturatzen gara beste fitxa batzuk lantzen ditugunean eta dena delako zerbitzuaren edo prestazioaren arabera bideratzea ez da. Arraz izango, ez da izango soilik segi ona eta kitxo. Zehaztasun asko izan beharko ditu kontuan, prototipo batean agertzen ez direnak. Eta hemen sailari esker, sailaren laguntzarekin, fitxa guztiak zehaztu beharko ditugu, modu batean bideratzeko, edo estekak egiteko beste informazio batera. Eta... ikusi egin beharko litzateke, eskura dagoen informazioa nola lotu, helburua delako erabiltzailea ez nahastea. Eta zentralizatzea baino gehiago, helburua da bateratzea. Galdera gehiagorik ez badago, bide emango diogu bigarren mahai inguruari. Bigarren mahai inguruan, esan duen moduan, beste lurralde batzuetan gizarte eskubideetarako sarbidea hobetzen saiatu den beste esperientzia batzuk aurkezten saiatuko gara. Adriana Martinezek moderatuko du, Apteseko kideak mahai inguru hau, beraz mesedez Raquel Uriol Itziar igo zaitezte gora eta mila esker parte hartzegatik.
Eguerdion, guztioi. Bueno, muchísimas gracias por invitarme. Mila esker, ona gonbidatzeagatik, moderatzaile moduan. Espero dut ez dela moderatu beharrik izango, baina agian bai bizkortu egin beharko dugu, elkarrizketatxo hau. Eta aurkeztu diguzuen guztiarekin uste dut komeni dela beste esperientzia batzuk ezagutzea, beste ekimen batzuk. Izan ere uste dut interesgarriak izan daitezkeela tresna hau indartsuago bihurtzeko. Guztiok dakigu 21. mendean edukia zabaltzearen eta sortzearen auzia, eduki informatikoa sortzearen auzia, ezinbestean lotuta dagoela multikanaltasunari. Hortxe daude webak, triptikoak, diptikoak eta bestelako tresna digital ugari. Eta gizarte zerbitzuei ere eragiten die omnikanal izaera honek. Zaila da ordea, formatu eta euskarri guztietan egotea. Izan ere, besteak beste, Raul Olioanek esan duen moduan, eta gero ere pentsatzen dut kontaktatzen denean ere errepikatuko digula, ez diogu, ez denborarik, ez dirurik, edo ez nahikorik behintzat dedikatzen, diseinuari. Eta Txemak dagoeneko esan du, zaila da ulertzea, arrakala digitalak adin guztietan existitzen direla, baitan natibo digital deritzen pertsona horiengan ere. Eta hori kontuan hartu beharra dago? Informazio eguneratua eta profesionalena izatea, eta ustut azken galdera lotuta dagoela honekin, zaila da, denbora eskatzen du profesionalek webguneak elikatuta izatea, eguneratuta. Eta galdera bat egingo dut. Eremu sozialean badago jendea ezagutza horrekin. Hausnarketa hau eginik, gauzatxo bat nahiko nuke. Hemen zaudeten guztion esperientzia horiek eta elkarrizketak berak balio izan diezagun ikusteko nola ari zareten dagoeneko baliatzen irtenbide digital askoren bidea, informazioa heldu behar den lekura heltzeko eta behar duen horrek informazio hori izateko. Behar duen euskarrian. Raquel, zurekin hasiko naiz. Raquel Agost, Jaume Lehenengo Unibertsitatetik dator, Benikarlo Binaros Gizarte Zerbitzuen laborategitik, eta Gizarte Zerbitzuen Valentziako Sistema Publikoaren katedrako zuzendaria da. Uriol Jane, iSocial Fundazioko kidea da, eta eskuartzek sozialiko aplikazioen garapen koordinatzailea ere bai, gero azalduko diguzu zehazki zer den. Eta Itziar Peña, Eusko Jaurlaritzaren Gizarte Zerbitzuetako zuzendaritzan, arreta telefonikoko eta digitaleko gizarte zerbitzuetan aritzen zara eta azalduko diguzu nola ari diren hori garatzen. Beraz, 5 minututan, bakoitzak, 5 minututan noski, konta ezaguzue zertan ari zareten lanean, zertan zaudeten murrilduta, eta gero egin dengo dizkizuet galdera zehatzagoak. Raquel, zergatik nondik dator zuen ekimena norentzakoa da, zein helburu ditu? Hemen aurkeztutakoa 4 urteko lanaren emaitza da.
Laborategi hau Valentziako Generalitateak sortu zuen, lurraldean esperimentatzeko, eta lege berrian 2019an sortu zen, eta Benikarlo Binaros probintziaren iparraldean, eta Kasteleko Aldundia eta Generalitatea murgildu ziren. Eta lurraldeko laborategi horretan, Castellon, teknologia berriak landu genituen lehen mailako gizarte zerbitzuari aplikatuta. Nola otu zitzaizuen teknologiari lotutako hildo bat jartzea, hori galdetzen digute askok, baina 21. mendean zer gertatzen da gizarte zerbitzuekin? Ikusgaitasun txikia daukagu eta komunikazioan zailtasunak ditugu. Eta hori oso ohikoa da, oso komunenean lantzen dugu, oso lotuta daude lurraldea, administrazioa, eta bar. Kide eta talde guztiek hartu dute parte, eta bot bat diseinatu guztien artean, hau da, adimen artifiziala, garatu dugu gizarte zerbitzuen inguruko informazioa emateko. Social bot deitu diogu, eta da hain justu orain aurkeztu duten aplikatiboa, baina beste euskarri batean, beste formatu batean, bankuan daukagun formatua, hegazkin edo tren txartela erosteko daukagun formatua, horri jarraituz egin dugu. Eta hori zen gure lehen lan hildoa. Unibertsitate bat garenez, lehenik eta bain ikerkuntzari egin genuen barkatu. Ikerketa egin genuen jakiteko zertzegoen gizarte zerbitzuen eremuan teknologia berrien arloan. Legearen sarrerak kategorizatu genituen eta lan egin genuen. 200 sarreratik gora izan ziren informazioa, webuneak, txatak eta abar. Gizarte zerbitzuen eta gizarte zerbitzuen informazioaren inguruan hain zuzen. Ikusi genuen 49 webuneak zirela eta 6 bakarrik zirela adimen artifizialeko aplikazioak. Hor bagenuen, beraz lehen mapa, zegoenaren eta ez zegoenaren ingurukoa, eta orduan egin genuen jauzi. Hau da dagoena, esan genuen. Tartean ordea COVID heldu zen 2020an, eta 2020an ez genuen aurrekonturik izan laborategian. Baina unibertsitatean oso ekimen interesgarria jarri zen abian. Parke teknologikoan transferentzia antenak diseinatzen dituzte eta ikerkuntza taldeak sortzen dituzte parketako enpresekin hain zuzen. Eta horietako batean sartu zen gure ikerketa taldea. Enpresa batek interesa izan baitzuen gure jardunean eta ikusteko ea aplika zitekeen. Eta Social Bot enpresa Jaume I unibertsitateko startup bat denak bot inklusiboak sortzen hasi zen. Pandemian hain zuzen informazioa emateko. Eta hortik dagoeneko proposamen formal bat sortu zen. Hor topatu genuen nolabait esateko gure alderdirik teknologikoena eta hurrengo urtean beraz informazio hori egituratu egin genuen 2022an proposamen bat egiteko. Adimen artifizialeko proposamen bat, prototipo bat, bot bat. Hanixe da zen informazio orokorra eman alitzatea gizarte zerbitzuen inguruan. Eta hori bera egin dugu. Prototipoa webunetan dagoeneko, Minaroseko udalaren webunean dago, Benikarloko udalaren webunean ere bai, baita Plana Alta mankomunitatean ere, udalerri oso txikien mankomunitatean, eta hortxe jarri duguk, egin duguk, alegin handiena. Izan ere, udalerri handi horiek, 25.000 biztanetik gora du dituzte, bai Benikarlok, bai Binarosek, eta horregatik egin dugu alegin handiagoa, mankomunitatean baliabide gutxiago dituelako. Esperientzia pilotu hau jarri dugu martxan, beraz, erantzuna emateko behar jakin horri.
baina ikusten denaz gain, badago gauza bat ikusten ez dena, eta oso interesgarria dena, botaren dashboarda, metadatuak, big data, hobeto esan da, hau dena oso interesgarria da, eta aplikazioak aukera ematen dugu hau guztia ezagutzeko. Aro teknologiko ora egiten ari gara jauzi, eta izan ere, gizarte zerbitzuetan, telefonoa hartzen dugunok, duzuenok, informazio asko dugu, baina pertsona hori ez badago, oso galduta gaude, informazio gutxi izaten dugulako. Gizarte zerbitzuetan, langileen errotazio handia egonda, ratioak aldatu direlako, landagunetan ere jende asko hiri aldera joaten da lanbila eta beraz asko aldatzen da langileen egitura. Eta orduan informazio hori erregistratuta gelditzeko sistema on bat da aplikazio hau, bertan gelditzen delako. Telegramerako ere garatu dugu sistema hau. Eta lanean hasten diren gizarte zerbitzuetako langileak, gehienetan emakumeak, honen bitartez informazio asko dute eskura normalean izango ez luketena. Eta hori ere oso garrantzitsua da. Oso ondo, mila esker. Uriol, zertan ari izarete zuek? Gure proiektua iSocial Fundazioko hainbat entitate kidek egindako eskaera batetik sortu zen. iSocial 16 entitatek sortutako fundazio bat da, Euskal Herrikoak eta Kataluniakoak dira entitate hauek. Eta 2018 inguruan kokatu behar gara, pandemiaren aurretik, migratzaile gazte ugari etorri zen orduan, eta Katalunian eragin handia izan zuen horrek. Orduan, hasi ginen gu hausnartzen. Planteatzen ea tresnaren bat sorgen izakeen, errealitate horri erantzuteko. Hor sortu zen FLAP proiektua. Mugikorretarako aplikazio bat eta webgune baten euskarria da proiektu horren guztiaren oinarria, eta FLAP hitza dator hegazkinen hegoetako pieza mugikorraren izanetik. Elementu horiek ahalbidetzen dute hegazkina airean mantentzea, eta metafora polita iruditu zitzaigun jakiteko edo irudikatzeko zer egin zezakeen aplikazio honek gazteak sostengatu ahal baitzituen edo aukera ematen baitzuen horretarako behintzat. Horregatik, FLAP eta app hitzaren arteko jolas horretatik sortu zen FLAP hitz hau. Lehen bertsioa sortu genuen eta nabardura bat egin nahiko nuke jardunaldi osoan aipatu diren zenbat gairen inguruan. Gai horiek izan dira aplikazio honen garapenaren gidari edo, eta horietako bat da, erabiltzailea bera izan dela oinarria. Izan ere, batzuetan ikuspegi profesionaletik tresnak sortzen saiatzen garenean, askotan ez dugula asmatzen, naiz eta zentralizatzen saiatzen garen arreta hori guztia erabiltzaileengan. Beti, nahi gabe, joera dugu horretatik aldentzeko. Profesionalok beraz saiatzen gara asmatzen tresna honek balio izaten gazteentzat gehien bat. Baliagarria izan dadila eta erabilgarria haientzat. Hortan saiatzen gara. Aplikazioaren xede nagusietako bat da dokumentazioa lainoan dokumentazio hori guztia gordetzea, mugikorra galduta ere esaterako dokumentazioa eskuratu ahal izateko, eta aplikazioaren bidez gainera erreferentziazko profesionalekin kontaktatu egin daiteke, gazteek haien profesional sare propioa sor dezaten. Profesionalentzat ere abantaila da orduan.
beste profesional batzuek egindako lanaz baliatu daitezkelako profesional horiek gazteak bere kutsakotor horretan mantentzen dituen dokumentu horitan adibidez sarbidea izan dezakeelako gazteak sarbidea ematen badio, behintzat, baimena ematen badio. Horretarako guztirako balio du aplikazioa, baina funtzio zehatzak aipatuko ditugu aurrerago, chat bat dago ere, hitz egiteko, ez da WhatsApparen antzekoa, agian handiagoa du Telegramekin, komunikazioa erabiltzaile izen baten bitartez egiten delako, telefono zenbaki ezberdinetatik egin baitaiteke, eta beraz gainera saiesten da zenbaki propioa ematea. Hitzorduak ere jar daitezke, bai erabiltzaileak eskatuta, bai profesionalak berak emanda, eta horrelako zertzela batzuk dira, baina azpimarratzekoa da eSocialen flap hau egiten ari ginenean ikusi genuela horrelako aplikazio bat oso erabilgarria izan zitekeela beste entitate batzuekin aritu ginenean. Niduz egin dugu beste aplikazio bat eta azken finean nolabaiteko klon bat da etxerik gabeko pertsonentzat. Saiatu ginen hain zuzen sabaia eukitzearen edo etxea izatearen metaforatik apur bat urruntzen abiaren irudiarekin. Aplikatzen nukleoan gaude, oraindik ere erabilgarritasun eta funtzio gehiago ari gara txertatzen, gizarte zerbitzuen edo oinarrizko gizarte zerbitzuen beharrei ere erantzun izateko eta horiek ere ase izateko. Horregatik ari gara oinarriko gizarte zerbitzuetako profesionalekin lanean funtzio gehiago pentsatzeko bai erabiltzaileen, bai profesionalen erabilerarako egokiak izan dituzken funtzioak txertatu ahal izateko. Beraz, gazteekin ari gara gehien bat, etxerik gabekoekin ere ari gara lanean, eta etorkizunean saiatuko gara gizarte zerbitzuetan ere eragina izaten. Gorerazi behar dut, materiala dagoela Socialbot eta Nidusen inguruan, ez dugu bideorik erabili elkarrizketa ez eteteko, baina material guztia behatu zen webgunean dago jasota. Itziar, konta egozu. Zer egiten ari da? Saila. Nik uste askotan aipatu dela dagoeneko, hitzaldia askotan, zeinen garrantzitsua diren profesionalak gizarte zerbitzuen prestazioak zabaltzean. Eusko Jaurlaritzan, telelaguntzaren zerbitzuaren arduraduna gara, eta gehien bat telefoniaz ematen da, gaur egun zerbitzu hori telefonoz. Zerbitzua gizarte zerbitzuen zorroaren dekretuan jasota dago, eta zerbitzu honek jendeari aukera ematen dio, etxean era autonomoan bizitzeko, jakinda, segurtasuna izan da, badagoela norbait laguntzeko telefonoaren bestaldean. Zerbitzuen edotik, alaber orientazioa ematen zaie pertsonei, beste baliabide batzuen inguruan, haien erantzunei, barkatu haien beharrei erantzuteko. Zentzuzkoa dirudi aipatzeak guk gure kanalak erabiltzen ditugula bestelako zerbitzuak edo eskuragarri dituzten bestelako prestazioak zabaltzeko eta haien berri emateko. Baina telelaguntzaren xedea hain zuzen pertsonen bizikalitatea hobetzea. Horretarako arreta pertsonalizatzea da asmoa, haien beharrak ondo ezagutzeko eta poliki-poliki egiten dugun lan hori hobetzeko. Hori guztia telefonoarekin egiten da, printzipioz.
egia da, etxez etxeko bisita asko egiten direla, baina esku hartze eta jarraipen gehienak telefonoz egiten dira. Gainera, telelaguntzaren erabiltzaile gehienak nagusiak dira, bakarrik bizi direnak, mendekotasuna aitortua izaten dutenak, gehienetan, edo gizarte isolamendurako arriskuan daudenak, laguntzak behar dutenak bakardade prozesu horietan. Eta horregatik askotan bitarteko teknologikoetatik urrun xamar dauden horiengana heltzea ez da oso erraza izaten, eta horregatik saiatzen gara telefonoz iristen. Gaur egun gutxi gorabehera ia 76.000 erabiltzaile ditu telelaguntzak Euskadin. Eta ohituta daude telefonoz egiten. Gutxi gorabeherako dei kopurua emateko, botoiaren bitartez esaterako, arazoak dituztenean, botoia sakatzen dute eta bestaldean langile espezializatu bat topatzen dute, larrialdietarako edo informazioa emateko. Iaz, gutxi gorabehera, 350.000 dei izan ziren iaz. Baina erabiltzaileen arretako zentroan 800.000-tik gora izaten dira deiak urtean. Etengabeko kontaktua da beraz. Jendearengana telefonoz heltzeko dugun gaitasuna handia da, eta konfiantzazko kanal bihur gaitezke beraz. Jendearen benetako egoera ezagutzen dugu, eta ezagutzen dugu halaber gizarte zerbitzuen barruan zer zerbitzu behar dituzten. Horregatik oso tresna erabilgarria da, eta baliatu egin beharko genuke. Horregatik uste dut, omnikanalitatearen bideari heldu behar diogula. Kanal guztiak baliatu behar ditugu egokien abilatzeko, eta horre esaterako telefonoarenak garrantzi handia du bereziki kolektibo honekin. Estabas narrando el número de llamadas. Dei kopuruaz ari zarenean, milioi bat eta 200.000 dei dira. Milioi bat eta 200.000 aukera jendari adierazteko zer zerbitzu dituen eskuragarri. Kalkulatu dugu 25 esku hartza egiten ditugula pertsona eta urteko. Eta beraz, behar askori erantzuteko gaitasuna dugu izatez. Honek izan nahi du ere, arreta pertsonalizatzen ari garela eta zerbitzuak egokitu egin daitezkeela pertsona bakoitzaren beharretara eta egoeretara. Bidearen zati bat egin duzue beraz. Eta ziur baduzuela ideiaren bat arrakastaren faktoreen inguruan. Zeintzuk dira? Zeintzuk dira faktoreak arrakastaz komunikatu ahal izateko? Nik Itziarren azken adibideari helduko diot, botoiaren ari. Uste dut, chatbot baten arrakastarako faktore nagusitako bat dela, hizkera naturala. Beta fasean gaude, oraindik ere botak ikasi egin behar du. Aur bat da eta motore semantikoa abian jarri behar zaio. Valentzieraz, botoiari botoitxo ditzaio, botonet valentzieraz. Hori botean egokitu egin behar da, botak ondo erantzuteko. Oso egokia da adibidea, guai esaterako jendeak botonet esaten dionez, robotak ezagutu egin behar du esaterako. Inork ez du teleasistentzia esaten, telelaguntza. Inork ez du esaten, telelaguntza jarri didate etxean. Jendeak dio, botoitxoa jarri didate. Eta hori
Gako garrantzitsua da, hizkera egokituarena. Eta gure kasuan, zerbitzua natibo digitaletara hurbiltzarena ere, bere biziko indarra hartzen duen faktorea da. Jendaren mailan egon behar dugu. Eta adimen artifiziala baldin bada faktoretako bat, aplikatu egin behar dugu, erabili egin behar dugu. Beste arrakastazko, edo hobeto esan da, arrakastarako faktore bat da, aurretik informazioa emanda profesionalei informazioa errepikatzea alde batera utzi ahal izatearena. Beraz, jendea profesionalaren gana informatuago heltzen baldin bada, profesionalak lana eraginkortasun handiagoz egin ahal izango du, ez duelako errepikatu beharko etengabe behin eta berriz esaten duen informazio hori. Interdisciplinartasuna edo disiplinartekotasuna oso garrantzitsua da. Eta ulertu behar dugu, bota osatzen dugun, edo botaren lantaldea osatzen dugun talde bakoitzak gaitasun ezberdinak dituela eta ekarpen ezberdinak egiten diola chatbotari. Ekarpen bakoitza ordea ezinbestekoa da. Eta baliabideak izatean noski, hau guztia eskuragarri jartzeko hori ere ezinbesteko faktorea da. 2019an planteatu genuenean ez genekien nora gindoa zen, baina onaino heldu gara horri guztiari esker. Hitza hartuko dizut. Eta gauza asko datorzi durura. Gauzun hartuko nuke nola heldu garen ona arte zeintzuk diren puntugakoak ona heltzeko. Erabilgarritasunaz ari ginen lehen hitzaldian. Eta kide batek beti honako aipatzen du. Traduce eso que has dicho. Perdón. Tradúcelo. Sí. Vale. El beta. Luego lo ha dicho la consejera, además. Itzuli mesedez UX-UI kontzeptu hori. UX-UI eta erabilgarritasuna gauza bera da. Oso termino modernoa dirudi, baina egunerokoan egiten dugun hori da, aplikazioa erabiltzen dugunean egiten duguna. Normalean, bankuetakoak adibidez oso ondo aritzen dira. Salerosketetakoak, horietan oso ondo funtzionatzen dute. Hori guztia da UX-UI den ikerketak dakarrena. Erabilgarritasuna modu errazean heltzea guk nahi dugun lekura. Disiplina horrek lagundu behar digu hain zuzen arrakala digitala suntsitzen. Ez da posible arrakala digitala saritzea etengabe jakin baldin badakite adineko pertsonek ere kanala aldatzen esaterako telebistan. Hori izan behar dugu buruan apur bat. Erraztu egin behar ditu aplikazioak, erabili behar dituztenek erabiltzen jakiteko. Eta hori topatzen dugu aplikazioa sortzeko prozesu horretan guztian. Momentu batetik aurrera badirudi funtzioak definituta daudela eta listo dagoela. Guztia azken finean borobilduta dagoela, nolabait barrunbe guztiak eginak daudela. Baina gero agian inork ez daki zein botoiri eman behar zaion hori da erabilgarritasuna edo UX-UI hori. Dena den uste dut garrantzitsua dela, hori ez da inoiz amaitzen. Hori erabili behar duten pertsonekin kontrastatu egin behar da. Baita profesionalekin ere, harta ematen duten horiekin. Eta ez da prozesu erraza. Mundu guztia ez dago prest gauza berriak probatzeko teknologiaren alorrean. Horregatik,
Horrelako edozein erreminta baratzean ezin da baliabiderik gabe gelditu. Bestela, horrelako gauzak hil egiten dira. Eta oso faktore garrantzitsua da hori kontuan hartu beharrekoa. Atzo, gai sozialetan oso aditua den pertsona batekin aritu nintzen hizketan, eta pasadizo bat kontatu zidan, pentsarazi egin zidana. Esperantzaren itxaropenaren telefonoaz hitz egin zidan. Ez dut ondo ezagutzen, telefono honen irismenaz, ez dakit estatu guztira heltzen den ala ez, baina oso adibide baliotsua izan zen. Esan zidan WhatsApp kanala ere txertatu zutela, zerbitzua behar duten horiekin komunikatzeko, eta horrek aukera eman duela. Suizidioaren prebentziorako deitzen duten gazten kopurua hasi egin dela beraz. Horrek erakusten du aldatu egiten dela hizkera, aldatu egiten dela kopurua heltzeko moduaren arabera. Eta pentsarazi zidan, profesionalek ezinbestean aldatu egin behar dugula, gure aritzeko modua, eta kanalak aldatu egin behar ditugula, jende gehiagoren gana heltzeko. Badago sektore bat gizartean gutxiago deitzen duena, gehiago erabiltzen duena WhatsAppa, eta beraz guk hurbildu egin behar dugu gizartean gehien erabiltzen diren kanal horietara. Que Raúl ha sugerido en su... Hori iradoki du Raulek ere bere hitzaldian, ez da? Kanal bat proposatzen dugu agian, baina aldatu egin behar da akaso proposatzen dugun zerbitzu horren diseinua, jatorrian. Itziar, niri asko gustatu zait Inigo Karitasetik hasieran egin duen bereizketa. Bereizi egin behar dira dagoeneko zerbitzuetako erabiltzaileak diren horien eta erabiltzaile ez diren horien arteko tartea. Kasua ezagutzea eta profesionalek iradokizunak egitea zerbitzuen eta prestazioen inguruan, arrakasta elementu bete-betekoa da. Baina gizarte zerbitzuak askotan ez ezagunak dira, eta jende askok ez ditu erabiltzen. Eta jende askok pentsatzen du egoera jakin batzuetarako direla eta ez edonorentzat, baizik eta kolektibo gutxi batzuentzat. Horri aurre hartu behar zaio. Egoera horretan zeure burua topatu aurretik gizarte zerbitzuen berri izatea ezinbestekoa da eta beraz faktorek gakoa da edatze prozesu horretarako. Telelaguntzaren alorrean ere saiatzen gara edapen hori egiten eta lan egiten aurrez aurreko topaketetan, eguneko zentroetan eta aldugun leku guztietan aurkezpenak egiten ditugu. Egoera gertatu horretik profesionalek eta erabiltzaileek ezagut dezaten zerbitzu hau eta jakin dezaten erabil dezaketela. Profesionalekin ere prestakuntzak egiten ditugu, arreta zentroa ezaguna izateko eta haren berri emateko. Eta azken finean helburua da zerbitzua ezagutaraztea. Eta uste dut, edapen horretarako funtsezkoa dela zerbitzuek ondo funtzionatzea. Eta erabiltzaileen asebetetzen maila handia izatea. Uste dut horrelakoetan ahokoa funtsezkoa dela. Eta edapen elementurik handiena. Ahokoa da adin hauetako pertsonekin edapen sistemarik eraginkorrena. Esaterako ikustea, zure bizilaguna oso pozik dagoela zerbitzu honekin. Ikustea zerbitzuak zenbat ematen dien erabiltzailei sekulakoa da edapena lortzeko. Komertzialik onenak dira erabiltzaileak. Eta kafean aritu gara honetaz hizketan. Aipatu duzun honetaz.
gizarte zerbitzuetatik haragoko profesionaletara ere heltzea oso garrantzitsua da. Gipuzkoako farmazialarien elkargoarekin ere aritu gara, farmaziak sekulako espazio garrantzitsua dira jendeari orientabidea emateko eta bideratzeeko jende asko behar duen zerbitzu horietara. Horrelako erremintak erabilgarriak izan daitezke profesionalontzat jendeari laguntzeko. Beste leku batzuetatik, farmaziatik, liburutegitik, edo bestelako espazio batzuetatik. Zer uste duzuzuk alor honetan esaterako telelaguntzarenean ez dela ondo egin? Zer akats duzu buruan? Nik uste informazio oso dinamikoa dela eta askotan uste dugu zerbait idatzita uste hutsarekin nahikoa dela. Eta etengabe freskatzea eta informazioa eguneratzea profesionalentzat ezinbestekoa dela, horixe uste dut. Badago jendea prestakuntza jaso zuena, baina hortxe gelditu dena, ez duena aurrera egin, eta hori eguneratzea oso garrantzitsua da. Baia semanita saileko sketch batekin oroitu naiz. Oskar Terola gertzen zen esanez eguneko Windowsaren milanoa. Gazteok ez duzu gogoan izango, edo batzen nuen biziko Windowsen hasiera. Windows lau, Windows bost, Windows 7, egunero eguneratzen zenia. Eta ezin dut irudikatu ere egin, esaterako legezko eta arauzko aldaketak guztiekin zenbaterainoko lana den informazio hori guztia eguneratuta izatea denbora guztian. Askotan baliabide teknologiko asko erabiltzen dituguk guk baino azkarrago eguneratzen direnak eta berritzen direnak. Eta oso zaila da beraz, baina oso funtsezkoa eguneratuta egotea. Teknologiaren abiada sekulakoa da. Iritzi bera alduzue alor honetan zuek. Nik uste dut jarrepenaren kultura sortu behar dela. Arazoetako bat da, informazioa ez dela egunean egoten, eta webguneak oso estatikoak dira, esaterako bot batekin alderatuta, elikatzen eta kontraelikatzen ari direlako etengabe. Eta uste dut beraz, erreminta hauek erraztu egin dezaketela eguneratzearen prozesu hau. Nik gure kasuan beste zailtasun batzuk topatu ditugu. Zehazki jakin nahi dugu, edo hobeto esan da jakin behar dugu, zertarako behar dugun bota gizarte zerbitzuetan. Oda, jendeak esaterako sarbidea izatea 24 orduz, 7 egun astean, eta atea etengabe irikita egotea botaren bitartez. Irisgarritasuna ere oso faktore garrantzitsua da. Chatbot inklusiboa behar dugu, ahozkoa, testuzkoa, eta ikusmen urritasuna dutenek adibidez, erraztasuna izatea, webguneak arakatzeko oso zaila izaten baita haientzat, itemka aztertu behar dutelako. Bot batean nahi duten galdera egin dezakete, eta galderak doitzen dituzte nahi dutena jakiteko. Askoz bide azkarragoa da, jende honentzat, chat bat. Aurrera ginen aurretik, zer da beta fasea? Beta fasea da, eraikitze fasea, ikasketa fasea. Betan gaude, bota iriki delako, baina oraindik ere entrenatzen ari delako, jendearekin, jende teknikoarekin, eta egiazko jendearekin orain hasiko da, entrenatzen. Lehenik eta behin agertzen da mezu bat dioena eraikitze prozesuan dagoela. Eta hori da beta fasea, ikaste fase hori. Beste zailtasun bat, oso garrantzitsua, da
hasieran egin behar den denbora inbertsioa. Denbora asko inbertitu behar da hasieran, eta askotan ez daukagu denbora hori. Are gutxiago oinarriko gizarte zerbitzutako taldeetan dauden langileek. Ondo pentsatu behar da, beraz, estrategia bat diseinatu behar da, eta espazio bat sortu behar da, denbora inbertitzeko, kultura hori sortzeko, gero errendimendua lortu alizateko. Beste bi gauza tekniko aipatu nahi ditut. Sistema sozialen analisia falta da, horrelako munduetan, chatbotetan, ikerketa gehiago falta da. Eta horrelako bot batek mantentzelanak behar ditu, atzetik beti enpresa teknologiko bat behar dugu, arazo teknikoa konpontzeko, alerta sistemak garatzeko. Ikusten ari gara, zein hitz gakok eman diezagukeen alerta bat ezartzeko gakoa, esaterako indarkeriarena. Arazoen zuhaitzak ere diseinatu egin behar dira, ikusteko nora garamatzan erantzunak. Hori guztia landu egin behar da, eta lan saioak egin behar ditugu, batez ere kontrastea egiteko gazteekin, ikasleekin, baina lurraldeko alfabetatze teknologikoarekin ere bai. Programa horietan saio bat egingo dugu txata proba dezaten, eta bestelako feedback bat eduki ahal izateko guk ere. Pentsatzen ari nintzen teknologiaz. Askotan mugikorren azken bertsioekin lotzen dugu. Guk ezagutza teknologikoa eta aurrerapena erabiltzen dugu mugikor simpleagoetara ere heltzeko. Hor bai baitago beste arrakala bat erabilgarritasunetik harago doana. Hor alegin handia egin dugu, gailu zaharragoetatik ere sarbide bat bermatu ahal izateko. Eta egokitu ahal izateko. Eta kontuan izan behar dugu, terminal batzuen kasuan, eta asko gertatzen da gazteen artean, eta etxe gabe dauden artean, daturik ez izatea, ez da, baldin eta wifirik edo ez baldin badago. Beraz, hori erronka teknologiko bat da, daturik gabe ere erabili ahal izatea. Baina, aipatu nahi nuen ere beste zerbait, eta bada, alderdi bat desberdina dena gure kasuan, gure aplikazioan, ez da bot batean edo urruneko asistentzia batean bezala. Bot hau kasu honetan, bada tresna bat, guretzat zerbait funtsezkoa bermatuko duen, eta da profesionalekin kontaktuan jartzea. Ezin da ordezkatu profesionala. Eta egiten duguna da pertsona gerturatu inguruan dituen profesional horietara. Garrantzitsua da ikustea ere, nola gerturatu ditzakegun profesionalak tresna digitalen bitartez. Aurrekoan, nengoen profesional batekin hitz egiten, psikologo batekin, eta hitz egiten genuen hain zuzen ere loturen garrantziaz, eta lotura mota daude, badago lotura identitario bat, espazio seguru bat edukitzea, eta horretan ongi gordeta edukitzea zure dokumentazio pertsonala, ez da, hori beharrezkoa izan daiteke, eta zoragarria izan daiteke, ez, dokumentazioa lapurtzen dizutenean antxitate izugarria sortzen delako. Hori batetik eta bestetik, zer garrantzitsua den profesionalekin lotura bat edukitzea, gertu edukitzea, telefono dei baten edo mezu baten beste aldean, hori oso garrantzitsua da. Guretzat ezinbestekoa eta garrantzitsuna hori baita profesionalaren eta pertsonan arteko lotura eta kontaktu hori. Eta horri dagokionez, profesionalen arteko aldaketa kultural hori, lehen aipatu duzu,
eskatzen du kulturak egiteko modua dinamikak aldatzea, ez da, antolatzeko moduak. Nire iritziz hori sektoreka doa. Kaleko profesional horiek badutenak lubiziko kontaktu hori pertsonekin oso okituta daude, oso ohituta daude, eta deontologikoki ezin da esan, ez, baina sakelako telefono pertsonala ere baduzu, ez da, eskatu egiten dizutelako, eta hori hor dago, bulegotik kanpoko zerbitzu horietan. Bulegotik barne, hor zailagoa da, ez? Lehiatilak oztopo bat dira, ez da? Administrazioarekin edo zein erakunderekin hor lehiatiletan hasten dira zailtasunak eta oztopoak. Hor iaia profesionalaren borondatearen mende dagoela esan genezake. Egia da dena den, gizartea hor dagoela, eta pixkanaka horra iristen ari garela duela urte asko nire gurasoak, nire aitona amonak, ez ziren hau sartzen, txartela erabiltzen ere, ez da? Gaur egun manditugun jauziak handiak izan dira arlo horretan, eta iruditzen zait, hori garatzen jarraitu behar dugula. Por la tarde... Arratsaldean, orain edukiko dugu tarte bat pintxoren bat jateko, baina ez adoan, ez adoan, gero arratsaldean lanean jarriko gaituztelako. Baina, hori egin aurretik mahai honetan bai, pixka bat aurreratu beharko dugula arratsaldean egin beharreko lan hori. Ikusi duguna ikusita. Aurkeztu digutena ikusita, naka aurkeztu duna ikusita. Zer iradokizun egin diezazkiok egu tresna horri? Zuek duzuen eskarmentua ikusita. Nire ikuspegitik tresna oso landuta dago, ez da? Pentsatu da, osongi, zorron aldetik eta pertsonen aldetik. Barkatu baina mikrofonoa erabili beharko luke ongi entzuna ahal izateko. Itxero mikrofonoa emango dizute. Por un lado, Batetik, Rakelek aipatu duen zuhaitza dago, ez da? Etzen erraza pentsatzea zeintzuk ziren adar guztiak, ez da? Bilbide hori guztia aurrekusi behar duzu. Beraz, zuhaitz logiko bat pentsatzea, ez da? Prototipo bat gero bide guztia posible egiteko, zuhaitz hori pentsatu genuen eta diseinatu genuen. Eta gero badago ogi papurren bideen aukera hori, ez? Erakutsi dizuetena. Baina galdera zen nolakoa izango zen sarbidea zuhaitz horretara, bai? Pertsonak sartzean galdu ez daitezen, ez da? Bestela ez dukelako ezertarako balioko. Beraz, zuen aplikazioan ikusten dugu eskatzen dela sarbide pertsonalagoa, babestuagoa, kasu honetan irekiagoa da, baina zalantza bat genuen eta bazegoen bot horrekin, chat horrekin edo agian telefono bidezkoarekin lotutagoa. Eta nire galdera da, aldez aurreko lan hori, zuhaitzarena, bideak diseinatzearena, beharrezkoa da eta testuen konbertsioa. Beharrezkoa da gero hori elikatzeko, jada duzen hori elikatzeko? Bueno, nik ikuste dut hori dela aldez aurreko lana, edo hori egiten duzu, edo hori egiten duzu, ez dago besterik, ez da? Baduzue, oinarria. Egiturazkoa falta zaizu, ez da, baina baduzue, behar duzu, gauza bada, zer plataforma erabiltzen duzun, baina edukia zuk jarri behar duzu. Eta edukia egituratuta duzue. Kontzeptua behintzat. Eta horre sekulakoa dago, ez bai, gauza bera pairatu ditugu azkenean, ez?
Micrófono. Sí, pero no te oyen el resto. Ahora llega. Bai, mikrofon hori gabe bestek ez zuten zuten. Vosotros estáis hablando desde un punto de vista de... Zuek hitz egiten duzue erakundetik kanpoko ikuspegi horretatik, ez da, gero erakundeena dator, kontratazioa nola egiten den, eta modu horiek guztiek, moztuta dauden horiek, kanpotik errazagoa da, barruti baino, ez da, baina noski eduki behar dutela plataforma, edo bota, edo dena delakoa, ez da, hori eduki behar dute. Guk ikusi dugulako baliabide jartzen ditugunean, gero arazoak izaten ditugula, WhatsAppean eta barretan. Baina, erakundetik nola egin dezakegu, badelako ere erakundaren arazoa, ez da? Bota, WhatsAppa, Telegrama, dena delakoa edo behar dena jarriko genukelako. Nola egin dezakegu? Ez dut esan nahi, ez dugunik egingo, Bueno, hortxe dago koska, ez da, arazo horrekin eta horren gainean lanean urteak daramatzagu. Datuak, datuen babesa, aplikazio horretan administrazioak aukerak izatea, software as a service, lizentzien kontuak, tira. Arazo handia da. Arrazo oso handia da. Eta hemen, pixkanaka aurrera egitea izango litzateke helburua, ez da, pixkanaka, behintzat entitateetatik hasi eta aurrera egiten joatea. Eta ari gara lanean Kataluniako administrazioarekin aukera posibleak azartzeko. Baina horrek beste mai baterako emango luke, bai. Bai, beste galdera bat dago hemen. Eskerrik asko. Galdera baino iruzkin bat dau. Zuke Uriol esan duzun aprobetxatuta eta Itziarrak esan duten aprobetxatuta. Profesionalak kanaletara, bideetara gerturatzea. Tira, nire iritziz erronka eskumenetan dago, ez da? Zer eskumen behar ditugu profesional horien esku. Eta jakinda gainera egunero galdetzen digutela izu, eta hau nola izango da, eta nola egingo da, ari garelako esaten badagoela jendea baduena kultura digital bat, akonpainamendu bat behar da oraindik ere. Beraz, pixka bat, konfiantza baliatuta. Hori komentatu nahiko nizoke. Hasi ginen 2013an eskumen digitalak diseinatzen eta identifikatzen, Europako proiektu bat zen, etxeko arretarako profesionala izuzenuta zegoen, 10 urte geroago sekulako lana egin dugu, prestakuntzarako, gaikuntzarako, eraldaketa digitala egiteko. Hau egin dezakegu, 3. sektore gisa, nire ustez gaikuntzaren osagaia agendan sartu behar dugu eta ez da bat ere erraza izango. Ze erakundeentzat eta batez ere tamaina jakin bateko erakundeentzat. Bueno, no sé qué responderte, más que darte la razón, Tira, erantzun baino arrazoia eman behar dizut, hor gaude eta hor realitate sozial bat da. Eta behar dugu gaitasun hori, eskumen hori behar dugu, ez da, digitalki. Hor egon behar gara bestela jendean galduko dugulako prozesuan. Edo jende baino gehiago, jendearekin konektatzeko aukera hori delako bilatzen duguna, ez? Nola konektatu jendearekin? Badago beste galderaren bat, gogoetaren bat... A mí, por ejemplo, Niretzat adibidez, oso kezkatzekoa da, ikusita, eduki hauek, egin duzuen lan hori guztia ikusita, zuk ere kontatu diguzu hasieratik testuak, hizkuntzaren
prozesamendu naturala, irakurketa erraza, hizkera argia, testu mordoa dugu, benetan aginik onartzen ez dutenak, zer profesional behar ditugu. Itzultzaileak, interpreteak, hemen aretoan ere badugunez interpretazio euskaratik gaztelaniara. Hori ere, bada komunikatzeko eta berri emateko guztiz beharrezkoa den zerbait ez da, eta ez ditugu. Edo oso jende gutxi dabila honetan. Osasun arloan, adibidez, badituzte berariazko langileak osasun arloko interpreteak baita ere testu inguruan adituak direnak, ez? Ez delako soilik hizkuntza baizik eta baita ere testu ingurua bada gauza lauago bat. Eta hor, adibidez, ikusten dugu itzultzaile interprete ez gain eta hizkuntzan espezialista direnez gain, herritarrak ere behar ditugula. Asko gustatu zait Raulen adibidea, ez da? Lan egiten dutela, ez gaitasuna duten pertsonekin testuak egokitzeko, zergatik gure hizkuntzak, gure ikuspegiaren arabera, aldaketak jasan behar dituelako, nik gauzak modu batera galdetzen ditut eta besteak beste modu batera, ez da, beraz, disiplinartekotasuna behar dugu eta komunitatea ere sartu letra larriz, bestela berriro bakarrizketan arituko baikara. Eta horregatik gustatu zaita inbeste, ez, gai hau, eta hitz egitea ikasleekin, gazteekin, adinekoekin, elkarteekin, hainbat eremuetatik gainera iruditzen zaigulako hori dela sartu behar duguna. Eta elebidunak garenean, valentziera, gaztelania, euskara, hor tentu handiagoz aritu bergarauza hoiek zaintzen. Eta orain egia da, itzultzaile automatiko asko daudela, bota elebiduna da, zu valentziera idazten diozu eta valentziera erantzuten dizu. Gaztelania idatzi eta gaztelania idazten dizu, hori automatizatuta dago, ez? Horre aurrera pauso handiak eman dira teknologiak ere laguntzen digu. Argi dagoena da, edozein proiektu, edozein ekimenek, bere arreta jasotzen duena, ez? Badago adibidez, teknologiaren garapenarena, teknologiaren erabilera eta zaintzarena, eta hor Excel batean, ez beti edukitzen ditugu, Excelak badago ere agian erabiltzailearen zati bat, ez? Focus grupak adibidez behar izatea, shadowing eta ingelesezko hitz hori guztia beharko genituzke, ez da? Ulertzeko zer bizipen dituen pertsona batek oso teknologia sofistikatuarekin edo ez, telefonoarekin, 1.200.000 aldiz inpaktatzen duzu urtean pertsonen gainean. Beraz, ezakit beste galderari baote dagoen, bai? Bai, mikrofonoa helaraziko dizute. Kaixo, niri kostatzen zait ikustea gauza bat, gizarte berrikuntzaz hitz egiten denean, gizarte arloan berritzeaz hitz egiten denean, kosta egiten zait ikustea zeri eta nora begira ari garen. Azterlan askok zera baitiote, eta hau lehen aipatu izan da, ez? Normalean, gizarte babeseko sisteman, departamentuetan, egon oitira gabeziak. Ez da jartzen informazio nahikoa indarkeria matxistetan, indarkeria razistetan, eta horregatik
normalean areriozkoa izaten da administrazioekiko lehen kontaktu hori, ez? Denok imaginatu dezakegu zenbat kasutan gerta daiteken zoazela eta ez dizutela sinesten eta abar. Beraz, arazoa ez da inbeste informazioa nola helarazi, baizik eta behin, demagun badakigula, existitzen direla gizarte zerbitzuak eta bar, oroar jende jakin ohi du, ez? Bueno, hori ere bitxia da, ez? Ukatu egiten dugu errealitate hori. Jendeari galdetzen badiogu, nik ere ikerketan dihardut, jendeari galdetzen badiogu, talde minorizatu batez ere galdetzen badiogu, badakite, badaudela baliabide publikoak. Beste gauza bada jakitea zehazki zeintzuk, baina lehen galdetu dut, eta jada ezago hemen galdetu dian pertsona hori, baina kontuan izan behar dugu asko beldurra diotela gizarte zerbitzuetara jotzeari. Beraz, nire galdera da zer estaltzen dute teknologia jakin batzuek informazioa ematearen aurrean. Zer estaldezake teknologia batek zubilana egingo duen giza baliabide gehiagok estaliko ez duena. Bai? Leiho baten eta bestean zubilan egingo lukeen giza baliabide batek estaltzen ez duena. Zer estaltzen du? Zer estaltzen du? Agian baliabide ekonomiko eta giza baliabide gehiago eskatuta, estaliko genukeen teknologiaren berri gabe ez da? Bueno, basieran edozein honetan zabali dagoen leiho bat eman diezaguke ez da? Pertsonek ordutegia dituztenez, bazin dituzte horiek eskaini. Eta baitere eskainiko liguke letra txikia idatzita dukitzeko aukera. Zenbait elementu iruditzen zait mesedegarria direla, lagundutzen digula beste teknologiak erabiltzak. Eta omnikanala aipatzen dutenean zer esan nahi du, hainbat kanal aldi berean, hau da, kanal guztiek batu egiten dutela. Ez dutelako bestea ordezkatzen. Konektatzeko modu gehiago eskaintzen dituzte. Eta egia da, nik batzuetan, gizarte zerbitzuetan adibidez faltan botatzen dudala mapa visual bat edukitzea. Hau da, ikustea benetan zer daukagun gizarte zerbitzuetan. Eta batzuetan abidibideak jartzen ditugunean niri zati hori asko gustatzen zait, ez? Adibidez, asko gustatzen zait, izenen metroko mapa Londresen, ez da, izena konexioak ikusten dituzu zuk erabiltzaile gisa badakizu non zauden eta nora joan nahi duzun. Eta mapa horrek izugarri sinpletzen du beldurra, kentzen dizu bideiatzeko, orduan oso erraza delako ulertzen eta interpretatzen. Mapa hori hasieran etzen horrelakoa, hasieran geografikoak ziren, kaleak zarkatzen zituzten, eta baziren mapa oso konplexuak. Oso zaila jarra izan eta norbaitek esan zuen, bueno, lurpetigoa zeta, ez? Badago hemen garrantzitsua ez den informazioa. Hasierako mapatan ikuspegi geografikoki perfektua zen, eta askotan zati hori ere estaltzen zuten. Teretezak izarte zerbitzuetan batzuetan ere hori gertatzen zaigula, eskumenetan jartzen dugula harreta, kontingentzietan, eta iruditzen zait, batzuetan erabiltzaileak hori behar dutela, ez? Abaitu, mendik joango naiz, eta aukera ditut, baina mendik joaten ez beniz beste honetatik joango naiz, ez? Raulek aipatu du konektagarritasun hori, konektatzeko aukera hori. Nik beti faltan botatzen dut hori, grafiko bat edukitzea, metroarena bezalako mapa bat edukitzea, errazago ikusteko, eta benetan iruditzen zait kanalek beti batu egiten dutela, ez dutela kentzen. Eta hildo horretan lan egiten jarraitu beharko genukeela iruditzen zait. Eta aplikazio honek, egia da albidetzen digula nabigatzea nolabait, baina
Batez ere hasieran ez dakigu noragoa zen, ez? Mapa batek agian lasaitasun puntu bat emango liguke, segurtasun puntu bat metro hartzen dugunean bezalaxi, ez? Badakizu mapa eskuan izan da, ez zara galduko eta galtzen bazara edo geltokia pasatzen bazaizu, geltoki batera edo bitara izango duzula lotune bat. Bai, badaki zein zaudela, baina gizarte zerbitzuak oso ezagunak izateari dagokionez, iruditzen zait jakin badagoela ez ezagutzan maila oso handia, ez da? Baina talde gutxituetan egia da ezagutza oso handia dela eta hori da arazoren zati bat. Eta estigmatizatuta daude, hain zuzen ere, horrelako taldeetara lotzen zaizkielako. Ez da, iruditzen zait hor, normalizatu egin behar ditugula, eta gizarte zerbitzu hori, gizarte babeseko beste zerbitzuen parean jartzeko, hezkuntza, osasuna bezala, beharrezkoa da, ezagutza hori edatzea eta berdintasunez eta bermez eskaintzea sarbidea. Araz hori iruditzen zait hor dagoela, ez dut uste horrela konponduko denik, baina urrats bat iruditzen zait. Entzuten zait? Bai. Bueno, pixka bat erantzuteko ere ni osasunetik nator, farmazialarien Gipuzkoako elkargotik nator, eta guk adibidez, paziente bertara jotzen dutenez ere, ikusten dugun nola askotan etortzen zaizkigun tratamendu badela eta baina oinarria bada gizarte zerbitzuetik datorren zerbait eta guk horrelako gauzaz ez dugu ideiarik ere. Horrelako plataforma simple bat edukitza jakiteko behintzat nola bideratu eta jakitea arazoa dela gizarte zerbitzuena guretzat baliagarria da eta errazten digu gainera bideratzen lan hori. Egia da ezin garela sartu, prestakuntza ez dugulako eskumen horietan, baina behintzat zertzela batzuk izaten laguntzen digu jakiteko nola bideratu eta nola ez gero ja administrazioen langile falta eta hori beste arazo bat da, baina guri behintzat Gipuzkoako farmaziei dagokienez oso ongi datorkigu. Landa eremuko herri batzuetan alkatea eta farmazialaria laguna dira, baina hiri handietan ez da farmaziara datorzen pazienteek botika bat jasotzen dute eta oinarria ez da hori, ez? Beraz, horrelakoak eta digitalizazioak oso ongi datozkigu behintzat informazio gehiago edukitzeko. No sé si hay alguien más. Ezakit beste inork, hitza hartu nahi duen. Ongi baderitzozue, jarraituko dugu galderen txandarekin, baina orain Raul egingo dizkiogu. Esnatuko zen, honezkero, gozaldu berritan egongo da, indar berrituta beraz. Muy buena, Raúl. Kaixo, Raul. Kaixo, lagunok. Pixka berandu, baina, bueno, pentsatzoten zuten diazuelan, ez eta atzerapen puntu bat dagoen. Bueno, entzun dugu zure hitzaldia eta lehenengo mahai inguruan izan ditugu 3. sektoreko eta arlo publikoko langileak, adituak eta oso kezkatuta daude gizarte zerbitzuen berri ematearekin. Hori ikusita ere aplikazioaren edo aplikatiboaren proposamena jakin ahal izateko zer zerbitzu dauden zorroan, Euskadiko gizarte zerbitzuen sailetik, zenbait, eta mai honetan ere zenbait bizipen ezagutu ondoren, horiek guztiek zuten oinarri teknologiko bat, baina guztiak baliagarriak izan dira guretzat, jakiteko zer egiten ari diren, adimen artifizialarekin, aplikazio zehatzekin, eta urrutiko laguntza bezalako zerbitzuekin teknologikoki agian ez dain sofistikatua, baina telefonoa da erabiltzen den tresna, ezinbesteko tresna ez da. Eta agian orain, zuretzat galdera batzuk egiteko aukera balia genezake,
ezakit konektatuta daudene, galderaren bat duten, edo hemen aretoan daudene, baina baten batek galderaren bat baldin badu Raulentzat, aurrera. Perfecto, yo estoy encantado. Bai, atsegin handiz hartuko ditut. Antes sí que me gustaría decir que... Baina gustatuko litzaidake esatea noski ezin izan duela jarraituko izjekin naiz, Baina duela ordu erdi edo konektatu naiz. Dena den, iruditzen zait aurrerapen teknologiko guztiak zoragarriak direla, baina oraindik egiteke dagoen iraultza zerbitzu publikoetan eta gizarte zerbitzuetan ez da iritsiko teknologiaren eskutik. Iritsiko da berrirudikatzearen aldetik, ez gizarte egitura horiek berrirudikatzearen eskutik. Eta hau esaten dut, batzuetan errazena delako teknologia baliatzea eta teknologian inbertitza pentsatuz hor aurkituko ditugula gure arazoen irtenbide guztiak eta egia da teknologiak laguntzen digula, eskalatzen laguntzen digula, biderkatzen dituela gure gaitasunak ia beti nire bizipenean behintzat konpondu nahi genituen pertsonak gizarte azpiegiturekin lotuagoak dira. Horrotzi nahi dute, ezin izan dut entzun dena, ez nukena inor zehazki interpelatua sentitzea, baina bai ideia bota nahi nuela. Eta hau esan da, galderari baldin badago, kritikaren bat, iradokizunen bat, edo ñabardura eskeren bat, atsegin handiz erantzuten saiatuko. Pues no veo levantada por ahora. Oraingoz, bai, esan behar nuen ez duela inork eskurik altxa, baina bai, bat altxa. Buenos días, Raúl. Bueno, yo soy... Egunon, Raúl, Rafa naiz, Eusko Jaurlaritzan lan egiten dut, eta Madrilen egin genuen topo, kasus proiektuaren bileraren batean edo topaketaren batean. Eskartu nahi dizut, zure parte hartzea, eta galdera bat egin nahi nizun. Pixka bat maila pertsonaletik eta erlazionaletik egin duzun zerbaiti buruz. Nola lor dezakegu hiru mailen arteko interakzio bat erakundeena, hirugarren sektorearena? Kontuan izan da asko dutela egiteko eta esateko, informazioari eta gerturatzeari dagokionez, informazioa gerturatzeari buruz, eta ja da egiten dute, hurbiltzen diote informazioa jendeari eta komunitarioari dagokionez. Zuk zure aurkezpenean aipatu dituzu informazioa transmititzeko sare horiek, hartzaile beraiek dinamizatzen dituztenak adinekoek, adibidez, adinekoek kontatuz zer zerbitzu dauden. Nola egituratu, artikulatu hiru maila horiek sarean lan egiteko, sare polizentrikoetan lan egiteko, gero ikusita zenbat oztopo dauden maila instituzionalean. Eta egia da, gizarte langilea erreferentziazko eta funtsezko langile bat dela, profesional bat dela, baina jendeak hainbat erreferentzia ditu, ez? Normalean oso lagunak, zure adinekoak, lagunak, ezagutzen duzun elkarteren bat, soilik informazioz ari bagara, ez valorazioaz eta baliabideak esleitzaz. Informazioa soilik ari garela, kontuan izan da, zer gako ikusten dituzuzuk. Tira, ezakite gakoak, baina iruditzen zait zure diagnostikoa oso ona dela, ez? Hortxe dagoelako egiteke dugun zati handi bat. Baina, dilema horren aurrean baldin bagaude, diagnostiko horren aurrean baldin bagaude, bada asko egin dugulako, ez da? Asko aurreratu dugu kalitatean, zerbitzuen irismenean, eta orain gure arazoa ez da zerbitzuen kalitatea, baizik eta erakundetu egiko dela. Beraz hori bada lehen munduko arazo bat, pixka testuinguruan jartzeko aipatzen dute.
asko bideiatzeko aukera izan dudalako, eta batzuetan guk gabiltzan gauza hauetaz hitz egiten dudanean, nahi ez den bakardadeaz, eta horretaz, arraro begiratzen diate, ez? Eta begiratzen diate, lehen munduko arazoa dituen horbaiti bezala, ez da? Baina hori esan da, esango nuke baietz. Gertatu zaigun gauzetako bat, eta gertatzen da erakunde publikoetan eta hirugarren sektorean, gehiegi erakundetu garela, ez da? Eta hor, gehiegi sistematizatu nahi izan dugu, gehiegi burokratizatu dugu, baita hitzaren adieraren onenean ere, prozedimentatzeko, prozesuak, eraginkortasun handiagoa lortzeko, efizientzia handiagoa lortzeko, nolabait afektibitate margina eta emozionaltasun margina galdu ditugu. Funtsezkoa da zerbitzu guztietan, baita ere gizarte zerbitzuetan, edo batez ere gizarte zerbitzuetan. Iruditzen zait espazio informal gehiago behar dugula. Behar ditugu espazio batzuk, ez direnak hain normatiboak izango, formalizatuak izango ez direnak, eta horietan topo egin beharko genuke hirugarren sektoreak, herritarrek, administrazio publikoak eta erakunde zain formalek. Eta burura datorki kontu bat, agian ongi uztartu daitekena hitz egiten ari garen honekin. Nahi ezen bakardaderekin adibidez, bistakoa da, ezin zaiola, arreta eskaini legea jartzearen ikuspegi klasiko horretatik, ez? Lege bat egingo dut, nahi ez den bakarradaren aurka, gero araudi bat egingo dut eta zerbitzu publiko bat jarriko dut noski. Horre botikariak, okinak, bizilagunak, zer esan handia izango dute, ez da? Nahi ez den bakardaderen kasuan tokiko saltokiek, voluntarioek, ez da, soilik hirugarren sektoreko erakunde handiei dagokien zerbait, baizik eta baita ere erakunde informalei dagokien zerbait. Da irutzen zait hor, asko dugula ikasteko eta asko sakondu dezakegula. Ni ere gizarte langilea naiz, beste gauza askoren artean akademikoki ere, filosofia ere ikasi nuen, harreman publikoak eta hor, baina badaukat background hori, ez? Gizarte langilearen hasierako background hori eta sentsibilitate horretatik ikasten dut eta eremuarekiko empatia horrekin. Iruditzen zait progresiboki galdu egin dugula inpaktu bat izateko aukera eta garapen komunitariora bideratzeko aukera eta aurkitu garela edo bihurtu garela tresna handi, zerbitzuak kudeatzen dituzten tresna, eta hor nolabeteko giza dimentsioaren galera gertatu da. Eta hori nabarmena da, eta hori zor zaio gure erakundeen indarrari, ez dago gaizki, baina horrek eragozten digu, birkonektatzea, ez da, eta hor diseinuaren paradigma, galderari ez egitearren, diseinuaren paradigma aplikatzea diseinuaren begirada, diseinu sozialarena, gizarte berrikuntzarena, oso interesgarri izan daitekeela. Zuk diseinatzaile batek bezala pentsatzen baduzu eta erazako horrela ikusten badituzu, beharrak ikus ditzakezu, esperientziak eta zerbitzua, zerbitzua pertsona jartzen dituzu erdigunean. Eta hori funtsezkoa iruditzen zait. Oraindik baditugulako zerbitzu publiko oso paternalista batzuen zantzuak, edo arrastoak. Eta ireki behar ditugu espazioak, laborategiak, lanerako taldeak, bestelako eremuak non aukera izango baitugu eskala gizatiarrago batean, afektiboago batean arakatzeko. Nola garatu, zerbitzuen belaunaldi berria bezakite, asko joan nahi zen gaietik, galdera ez da erraza, baina zuen aurrean ez egonda ere errazagoa da aria galtzea, baina tira, espero dute erantzungo nizula ezakitakien horbaitek gehiago erantzi nahi du. Eskerrik asko, Raúl. Raquel?
Zuk ere zerbait esan nahi zenuen, ez da? Bai, oso interesgarri eritu zait, eman duzun adibidea. Nola ingurunearen arabera, auzoaren arabera, ezaugarri sozioekonomikoak antzekoak izan arren, emaitzat desberdina direla, eta hor sartzen da sare edo babes sozialeko sare hori, ez da, kapital sozial hori. Eta iruditzen zait batzuetan segmentu batzuk azten ditugula, sektore sozio-sanitarioa hemen dugu, baina arkitektura ere. Guk arkitektura teknikoko jendearekin lan egiten dugu, zaurgarritasun territorialeko txostenak egiten ditugu, irisgarritasunari dagokionez. Non sortu bizikiditzarako eremuak irisgarriak dira, zertan ari gara eta kontuan hartzea ere, aldagai horiek guztiak, ez da, diagnostikoetan beti kontuan hartzen ez direnak, ez behintzat beharrezkoa den intentsitatearekin edo izan dezaketen intentsitatearekin. Oso nabardura interesgarri eruditu zait, eta lurralde zaurgarritasunaz hitz egiten dugunean, gizarte zerbitzuetan oso garrantzitsu eruditzen zait espazio horiek eta ingurunearen testuingurua kontuan hartzea, ez dago soilik zerbitzuen mende, beste azpiegitura batzuen mende, ere badago. Eskerrik asko. Oso interesgarria iruditzen zait, hain zuzen ere, erabiltzen dudan 1985ko Chicagoko bero boladaren adibide hori agertzen den liburuan, badago oso adibide interesgarri bat, ezta? Eta iruditzen ze primeran datorrela zuzen ere aipatzen zenuen horretarako eta bada, nola diseinatzen ditugu ikastetxeak, kolegioak, ez? Espainian batez ere hiri eremuetan, hiri ertain eta handietan, nola diseinatzen ditugu, zu iristen zara, uzten dituzu seme-alabak, hor patio kanpoan eta bazoaz. Eta espekulatzen da, diseinu berriekin badago New Yorkeko adibide bat, orain ikusten nahi izena, zeinetan ikastetxe batzuetan, adibidez alaba joan ikastetxean, Espainia bezala da, baina hasi dira, birdiseinatzen ikastetxeak eta utzi dute espazio bat, familiak, seme-alabak utzi ondoren geratu ahal izan daitezen, berriketan 5 minutu dituenak 5 minutu, eta 20 dituenak 20. Eta sozializaziorako espazio hori esaten dute funtsezkoa dela gizarte sareak sortzeko. Bueno, adibide bat ematearren ez da, eta nola kasu honetan, arkitekturak eta hirigintzak bultzatu dezaketen ala ez, dentsitate sozial hori, ez da, sare informalak sortzeko ezinbestekoa den espazio hori. Eta horrela begiratzen hasten zarenean ikusten duzu hiria funtsean hiri garaikide bat badela presako mugikortasunerako pentsatutako eremu bat autoarentzat pentsatuta, eta oro har ez dagoela pentsatuta ezinbestekoa den gizarte azpiegitura horietarako, zeinak gure bizikalitaterako ezinbestekoa baitira, baita garapen egokirako ere, ez da? Beraz, bai, hor iruditzen zait ere badugula zer eskatu, beste eremu batzuetan baina komplikatuagoa izango delako, beta horreko horiek jartzea gizarte zerbitzuetatik iruditzen zait ere hor badugula gure zeregintxoa. Pregunta más. Beste galderaren bat? Comentario, reflexión. Iruzkinen bat, gogoetaren bat. Ez dakit streamingaren bidez galderarik edo iruzkini baute dagoen. Pues, Bueno, Raúl, sekulako pintxoak galduko dituzu, sentituko duzu benetan, Baina, deskonektatu aurretik, berriro eskertzea egin duzun ahalegina, konektatzeagatik, eta, galdera hauek erantzutegatik. Eskerrik asko. Honegin eta gozatu pintxo zoragarri berekin, ni Estatu Batuetako kafearen mundu izugarrira etzoliko naiz. Eskerrik asko, Raquel, Uriol, Itziar, Adriana, Raúl,
bukatzen dugu goizeko saioa. Despedimos el streaming porque... Streamingan daudenei ere agurra emango diegu, lan saio bat izango da arratsaldekoa eta horregatik ez diogu ikusi logikarik, streamingarekin jarraitzeari. 2 aretoan jarraituko dugu, 2. solairuan, jarraitu nahi duzueno, partekatzen dena den, edo zer gauza, luntxa guztiontzat irekia da, eta zerbait mukadutxoa amaitzen dugunean elkarrekin igoko gara. Hau da, ez zarete hona itzuli behar, baina elkarrekin igo gara beste aretora. Arratsalde arte.